Bai. Egunon guztioi, ongi etorri eta mila esker gaur zuen etxeetan sartzeko baimena eman diguzuelako. Aurtengo Udaltop deletako euskara zerbitzuen topaketen egitaraua prestatzeari ekin genionean zuek hor eta gu hemen egongo ginela izan baligute nekez sinistuko genuen. Gaur lasarte horian beharko genuke, bi eguneko gogo eta elkar hartze eta proposamenak elkarri luzatzeko saioan, Udaltop jardunaldian. Ordu modu honetan hasiko zen, seguruna gutako batzuk oraindik kafe hartzen egongo ginen sartzeko zain. Gaur zuek hor etxean hartu beharko duzue kafea, gutxi batzuk hemen elkartuko gara, Gipuzkoako Foru Aldundiak osatu digun txoko eder honetan, osasun langileek erabiltzen duten hizkeran txoko garbi honetan, baina zuekin izango gara goiz osoan, eguerdira bitartean. Kalapita guztia gertatzen iritsi arte, eremu sozioekonomikoari eragiteko egitasmoa prestatua genuen. Hori izan, horren inguruko erronka, horren inguruko gakoak ematea zen Udaltop honen ardatza. Horretara bideratuta zegoen egitaraua. Halakoan baino, COVID-19 etorri zen, eta osasun larrialdia, mugitzeko zailtasunak eta elkartzeko ezintasunak ekarri zizkigun. Horren aurrean zer egin? Horren aurrean eustea erabaki genuen. Eutsiz eta moldatuz jardun dugu bitarte horretan. Eremu sozioekonomikoari atea aurrez aurre parez pare ireki nahi genion, eta oraingo honetan berriz leiho bat izango da. Baina ez zirriketo bat, gaurko egun honetarako egitarau laburtua, baino osoa eta zinez interesgarria prestatu dugulako. Eta zuekin batera egin nahiko genuke. Izena eman da zaudetenak ia 500 zeate, goizean zehar ona arrimatuko zaretelakoan, hementxe izango gara eta zuek parte hartzeko bideak ere atondu ditugu. Egitarauak esaten digun bezala, 2 zati izango ditugu, lehendabiziko zatian hitzaldiak izango dira, Jon Sarasuak eta Leire Kantziok eskainiko dizkigutenak, bideoz emango dizkitzuegu, beraz, hoien inguruko zuen gogoetak, ostiralean banatuko zaizuen gogobetetze inkestaren bidez helaraztea eskatuko dizuegu. Berriz, mainguruaren zatian, zuen galderak zuzenean guri helarazteko modua atondu dugu. WhatsAppez 6-7-2-2-6-4-6-4 zenbakian jasoko ditugu zuen galderak, audioz edo idatziz, lasai, goiz osoan zehar errepikatzen ibiliko naiz. 6-7-2-2-6-4 da zenbakia. Twitterren ere bagara noski eta horretarako gurekin harremanetan jartzeko ondoko traola erabili dezakezue, Udaltop 12 zuzenean, eta nahi izan eskero, udaltop@gmail.com elbidera ere idatzi dezakezue. Ikusi duzue, egitaraua bete-betea da, 2 eguneko asmoa egun bakar batera ekarri behar izan dugu, Udaltop etxetik egingo dugu, leiho bat irekiz lan munduari. Gaur niri tokatu zait ongi etorria egitea, plazerra da bene-benetan, baina honen atzean dagoen lantaldea noski aipatu beharra dago. Antolamendu batzordea lan asko ikeragarria egin duena aurtengoan ere, eta aipatzen batzorde hori osatzen duten erakundeak ere aipatu nahiko nituzke, izan ere euskara presente dugun lurralde guztietako ordezkaritza instituzionala ordezkatzen dute. Euskal Hirigune Elkargoa, Eusko Jaurlaritza, Nafarroako Gobernua, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako Foru Aldundia eta Lasarte Oriako Udala. Zuen antzokia asko miresten dugu eta faltan botatzen dugu, datorren urtean bertan izango garela ez dugu zalantzarik. Olako ekitaldietan ohikoa da ere sarrera instituzionala egitea, gizalegeak hori eskatzen du gainera. Erakunde antolatzaileei eskatu diegu bere ongi etorria egitea, jarraian neronek emango dizuedan hauxe.
COVID-19 pandemiak eragindako ezohiko egoerak arrunt bilakatzen ari zaizkigu. Ez da seinale txarra, gizarte gisa egoera aldrebesenaren aurrean ere moldatzeko gaitasunaren adierazle delako. Aurtengo udaltop hau adibide bat baino ez da. Etxetik bada ere, leiho bat zabaldu nahi diogu lanaren munduari. Eremu sozioekonomikoan euskararen erabilera pizteko gakoak ematea genuen xede. Ezohiko formatu laburrago honek ordea, hankamotz geratzeko arriskua areagotzen duela, jakin badakigun arren, gaiari heltzeko beharra agerian utzi nahi dugu. Urrats bat haratago joateko borondatea zuekin konpartituz. Euskal gizartetik izugarrizko inbertsioa egin dugu belaunaldi berriak euskalduntzeko. Eta herri gisa ere izugarrizko alegina egin dugu gure hizkuntza dagokion lekuan jartzeko. Alabaina, euskara biziberritzeko prozesuan estrategikoa da eremu sozioekonomikoari heltzea. Orain arte egindako lanari eta inbertsioari etekina ateratzea. Euskararen herrian, gure herrian, hizkuntza errealitatea oso heterogeneoa da, eta hori islatu egiten da eremu sozioekonomikoan ere. Beharrezkoak izango dira egoera bakoitzaren araberako politikak lantzea eta erritmoak egokitzea. Eta are beharrezkoagoa erakunde publikoak, gizarte erakundeak eta enpresak norabide berean elkarrekin arraun egiten jartzea. Erronkak denok parte hartzea eskatzen du. Gu prest gaude. Erakunde antolatzaileen mezua hause eta gatozen harira. Jo dezagun mamira. Berrogaialdi honetan gauza zaila asko egin ditugula denok dakigu ezan. Pentsa, zein zaila den, ondoren eri eskatu didatena izan ere, esan didatena hitzez hitz hause da. Aurkeztu Jon Sarasua eta gainera labur, denbora alperrik eskaltzeko. Tira eza bat ere erresa. Nola aurkeztu, bizitza osoan bere burua euskararen plazan aurkezten jardun duena. Kulturgile, herrigile, xaxatzaile, argiegile, idazlea, bertsolaria, ikerlaria, hiru semeren aita, hori ere bada nahikoa meritu. Eskuko amarratzak beharko genituzke, berak zenbatzeko zenbat gizarte erakunde sortzen edo bizi berritzen parte hartu duen eta seguruna ondokoaren amarratzak ere behar izango genituzke. Gaur egun irakasle dihardu Mondragon Unibertsitateko UESI fakultatean. Begi bat jarrita, noski gertukoan, baino beti ere beste bat, hainbat herrialdeetan hizkuntza lankidetzan. Argi egile diren makina bat gogoetaren egilea da, bakarka edo elkarlanean, eta bat aipatu behar baldin bada, Hiztun Polixa liburua aipatuko nuke. Lanaren munduan zer, horixe galdetu diogu, eta hoi bezain fin, sendo eta sakon erantzun digu. Lan eremuko uinaldiaz, jarraian Jon Sarasua, gozatu. Egunon, kamaraz beste aldean zaudeten guztioi. Piskara arraroa egiten da horrela aurrean inor izan gabe hitz egitea, baina saiatuko gara. Saiatuko naiz puntu bakoitzari 2 minutu edo dedikatzen, ezta? Gure ibilbidea honek kolore eta marrazki bereziak dituela, 60 urteko ibilbidean kokatu dezakegula euskararen bizi berritzea. Euskararen bizi berritzearen aro moderno hau esan dezagun. Eta nolabait aro moderno horretan ematen duela izan genuela, ezta? Amets gidari bat, aurrekari izan den Lizardiren
esaldi batean hartuko duguna, ez da? Baina nik hizkuntza larrekoa nahi haunat ere noranahikoa, ez da? Noranahiko adjetibo horretan dago nolabait esan da gako bat, ez da? Hau da, hizkuntza zaharra genuen, baina 60 urteko amets honetan, ez da? Nahi izan da usaitzen zen, bazetorrela usaintzen zen aro garaikide horretarako hizkuntza funtzio guztietarako prestatu, ez da? Nolabait, belaunaldi hark amestu zuen lausoki beda ere, baina oso zen erresolutiboz, esan dezagun, gure belaunaldikoak, hau da, euren hurrengo belaunaldikoak, funtzio guztiak, funtzio pertsonal eta sozial guztiak bete halko genituela hizkuntza honetan eta horretarako, ez da? Hasi ziren prestatzen ikastolen sorreratik hasi eta zientziarako eta komunikaziorako eta kulturgintzarako eta nolabait funtzio guztietarako hizkuntza hau prestatzen, ez da? Zentzu hortan, ibilbide hau zuhaitz bat moduan marraztu izan dugu, bereziki kanpoko hizkuntza komunitateei edo munduko beste hizkuntza komunitatei gure ibilbidea azaltzeko, eta zuhaitz horrek hainbat adar ditu, ez da, hainbat garabide esan dezagun, ez da, korpusaren adarra, hezkuntzaren adarra, kulturgintzarena, komunikazioarena, hedabideena, helduen alfabetatzearena, administrazioarena, enpresena, eta abar, ez da. Gero, bukatzeko kokapen honetan, uste importantea dela, esatea 60 urteko historia honek bi zati dituela, eta lehenbiziko zatian jarri zirela garabideen oinarriak, eta zati horretan, nolabait, erakunde publikoen bultzada eta babesik gabe egintzela ia dena, ez da? Eta zentzu horretan, gizarte zibilaren erakundeak, gizarte erakundeak izan zirela estrategia horiek mamitu zituztenak, eta bigarren etapa batean, nolabait esan da gizarte erakundeen eta jakina erakunde publikoen arteko bultzada eta paper banaketa bati esker gaudela gauden lekuan, ez da? Metafora bat erabiliko dugu, eta da aizkorri eta urbiaren artekoa, ez da? Nolabait esan da, 60 urteko ibilbide honetan, aizkorri genuen jopuntu, baina urbiako lainopera iritsi gara, eta horrek esan nahi du, batetik, munta handiko, meritu handiko, munta handiko, ez baizik eta meritu handiko ibilbide bat igoera bat egin dugula, eta mundutik begiratuta, badituela, ez dela txantxetakoa, 60 urtetan egin dugun ibilbide hau, eta bestetik, lainopearen irudiak agertzen du, badugula noraez dosi bat momentu honetan, arlo batzuk krisian ditugula, gauza batzuk birplanteatu beharrean gaudela, eta bereziki hemen belaunaldi gogoeta bat egeri zaigu, ezta? Belaunaldiak, esan dezagun belaunaldi berriak, bestelako atxikimendu modalidade bat agertzen dutela, oro har gauzekiko eta tartean hizkuntzarekiko, eta hor badugula, ezta? Nolabait gogoeta bat. Eta bestetik, belaunaldi berrienak edo gazteenek ere, 60 urteko ziklo honen ziklonekeagatik badutela baita ere, amets honen protagonista sentitzeko gurekin konparatuta bestelako kokapen bat eta bestelako zailtasun batzuk, ezta? Oso nabardura gutxikin esan da gauza guzti hauek, baina esango genuke desafioak alor askotan ditugula, gure estrategia adar gehienek dutela berpentsatuak izateko beharra, eta hezkuntzaren adibidez, ezta? D ereduarekin, D eredua momentuan desafio dugu, D eredua ez dugu garaipen, baizik eta desafio, eta besteak beste gainera, horri gaineratzen zaio migrazio prozesu azkorrak dakartzan desafioak, gaineratzen zaizkio, eta hezkuntzan asko dugu berpentsatzeko, unibertsitateen arloan ere, gazteentzat momentu honetan bizitzan nahiko erabaki horrak diren urteak izaten dira hizkuntza hautuetan ere, ikusi behar oraingo unibertsitate dispositiboekin ondo goazen, zerbait aldatu behar dugun, gauza bera edabideetan, segurazko edabideetan, euskarazko edabideak pentsatzeko matrizea bera aldatzera deituta gaude, herritatik eta eskualde tokikotasunetik, eta bar, gauza asko dago hor egiteko. Eta hor kokatuko nuke baita ere, berpentsatze horren karril zentralean, gaurko
gai nagusia, ez da, lan eremuko uinaldia edo uinaldia deitu diogun hau, ez da. Lau gogoeta egingo ditut, hasteko, lau arrazoi bide, nolabait, orain esango dugun hau, oinarritzera datozenak. Hauek ere, lau hauek ez dira osoak eta erabatekoak, baina ustez ekinbide honi, honen premiari oinarria ematen diot, ez da. Oinarrizkoena, behar da, eta ulertzeko errezena izan daitekeena, ez da. Hau da, aipatzen ari garen euskararen ibilbide honetan, horma bat, edo nolabait, eten garrantzitsu bat aurkitzen dugula aurrean, ez da. Eta da, hauxe, eta da, hezkuntzan inbertsio eskerga, inbertsio handia egin dugula 60 urteetan, eta bereziki azken 40 urteetan, eta lortzen ari garela, ñabardura, eskala handian belaunaldiak ezagutzaren ikuspuntutik euskalduntzea, eta euskalduntutako belaunaldi horiek aurkitzen dutela aurrean oraindik lan eremua masiboki erdelduna dela, erdelduna eta erdelduntzailea, ez da. Uste begien bisteakoa dela, hor dagoen etena, bai? Eta nolabait hortik sortzen dela, gogoeta bat, ez? Eta da honi heldu egin behar diogu. Eta hau apustu instituzional sendo bat izan behar duenek, eta belaunaldi apustu sendo bat, ez? Eta segurazko honi heltzen ez badiogu, gure prozesua lokaztuta gelditu daiteke, eta lokastearen sintoma batzuk hainbat arlotan ja nozitzen ari gara, ez. Uste zantzuak badaudela, esateko une delikatuan gaudela, euskararen ibilbide honetan, hemen ezin dugu horretan luzatu, Kiki Amonarrizek bere hitzaldi batzutan inpase egoera bezala agertzen du, eta labur esateko, ez da aldi batetik, ezagutza unibertsalizatzeko pausoak ematen ari gara eta gerturatzen ari gara errealitate horretara, lurralde zentral batzutan, esan zagun. Baina bestetik, eta horrekiko paradoxikoki eta kontraesanean, adierazle batzuk kezkagarriak dira, ezta? Nagusiki erabileraren kurbaren ingurukoak, baina baita ere arnasgunen norabidearen ingurukoak, edota telebista espazioan egin dugun atzerakada, edo kulturgintza zenbateraino den erreferentziala euskal komunitatearen erdigunean bertan eta are gutxiago kanpoan, eta abar uste. Adierazle, abisu garrantzitsuak ditugula argi gorri txikiekin piztuta, eta nolabait esan da gainera gazteengan unibertsitatean badago talaia txiki bat, ezta urtero datozelako gazte belaunaldi berriak, eta hor sentipenak eta bar ikusteko, lagin batzuk behintzat izaten ditugulako, ez? Eta ikusten da, badagoela gazte portzentaje importante baten gan, halako sentipen moduko bat, oso ondo formulatu gabea, baina tira, ez da, euskararen kontu hau ez dela inbesterako, eskola garaian presio handia egin zaiela, ikasteko, baina, ez da behar da hain serio eta ez gaudela gehiegi eskatzeko moduan, ez da? Ari da, nolai pertzepzioa pixka bat lausotzen edo makaltzen euskararen norabide honi hartzen diogun zaporean, ez da? Eta, ez dut, iluna izan dai, erreakzionatzeko jaude, da uste dut badugula horretarako gaitasun politiko, instituzional eta soziala, ez da? Uste dut oroar, lehenbiziko arrazoi bide hau, ez? Nahiko sendoa eta komunikagarria dela, eta hori, hola laburtzen dela, ez da? Izugarri inbertitu dugu, herri moduan, gizarte moduan, eta askotan pertsona moduan ere bai, hezkuntzan, belaunaldi berriak euskalduntzen, gurasoei asko eskatu diogu, erakundei asko eskatu diogu, ez? Eta esan dezagun, oker bat izan zela, eta erlaxatu gaitezen, ez? Edota guazen aurrera. Eta aurrera egin behar badugu, zein dira horrengo pausoak, ez? Nik uste, hizkuntza hau klase politikoak eta gure klase, hainbat esparrutako eliteak ondo ulertu dezakela eta nahiko erreza dela
komunikatzea, ez da? Gero etorriko da galdera, ez da? Hori nola. Bigarren arrazoi bidea, kokatuko nuke egungo euskaldunen karakterizazioa nolabait esan da, ez da? Gaur egun euskaldun gehienak erdal eremuetan ditugu, erdal famili jatorritik datozenak gutxi edo gehiago nolabait esan da, hau ere gutxi nabartuta, eta badugu euskaldun prototipo nahiko zabal bat, nolabait, esaten duena, bueno, eskolan euskaraz ikasi nuen, B edo D ereduan, apuntatu nindutelako, baina eskolako derrigortasun fase hori bukatu zitzaidan, eta euskara gogoratzen dut eskolan ikasitako hizkuntzari bezala, baina ez dut erabiltzen, orain nire familian, nire lagun artean eta nire lanean ez dut erabiltzen, eta euskara geratzen ari zait, eskolan ikasi nuen, ikasi arazi zidaten hizkuntza hura bezala, ezta? Baliteke, gero eta zabalduago izatea hiztun tipo hau, eta lortuko bagenu, sistemikoki, nolabait esan da, hiztun tipo honi nolabait ematea aukera bat, ari solte hori, solte geratzea doan ari hori zirkulu batean osatzeko aukera, pauso garrantzitsua emango dugula, ezta? Eta nolabait irudikatu hiztun horrek esan dezakela, ezta? Etorkizun hurbilean, euskara iraganeko hizkuntza bihurtzera zijoak idan, eta erabili ere familian da lagun artean ez dut erabiltzen, baina ara non lanean sortu zaidan aukera eta beharra euskarari nigan funtzio batzuk emateko, ezta? Eta baliteke, portzentaia esanguratsu batek, nolabait horrekin euskarara birlotzeko pausua ematea, gutxi edo gehiago, familian ere erabiltzen hasiz, edo bintzat seme-alabekin edo partzialki erabiltzen hasiz, nolabait hizkuntzaren zirkulua behintzat, murritzagoa edo zabalagoa, osatzeko aukera emango lioke iraganeko ari moztua izan beharrean. Jardunbide hau landu ezean oso posible da, ez da gazte prototipo batek esatea zer ari zareten niri D ereduan euskara sartzen edo euskarara ni behartzen, nire gurasoak ere D ereduan ibili ziren, eta gaur egun ez dut erabiltzen ez familian, ez lagun artean, ez lanean, zer motor saldu nahi diazuen niri, ez da. Hirugarren arrazoi bideari deituko nioke nolabait esan da antolagarritasuna. Nolabait esan da, esan dezagun, erreza dela hizkuntzaren arloan, da beste edozein politiketan desideratumak botatzea, hau lortu beharko genuke, horra joan beharko genuke, baina ondorengo galdera dator, eta hau politika batean nola egiten da, ezta? Nola bihurtzen da hau instituzionalki egingarri eta antolagarri, ez? Zentzu hortan, iruditzen zait, antolagarritasun maila bat jarriko bagenie hainbat politikei, hau ez dagoela oso goian, baina ez dagoela bereziki behean ere, ezta? Esango bagenu lagun artean euskara sustatu behar dugula, edo interneten euskararen kontsumoa sustatu behar dugula, errazagoa da esatea, hori antolagarri eta indikadoretan urtez urte egingarri bihurtzea baino, ezta? Zentzu horretan, jakina antolagarriena hezkuntza arautua dugu, danok ulertuko ditugun arrazoiengatik, eta hau, lan eremuko olatu hau, nolabait, bere konplexutasun eta volumen handia gorabera esan dezagun, honek nahiko antolagarritasun abordablea daukala, ezta? Hemen arbelean marraztu ditugu topalabe taldeak egindako diagrama bat, ezta? Eta ikusten baditugu hemen lau eremu, hirutan nolait banatzen diren lau eremu, gazte helduak eta haur gazteak, hau da bi adin franja, populazio oso hartzen dutenak, eta gero guruetzen ditugu nolabait eremu formala edo eremu arautuena eta eremu ez formal edo ez arautuena, ez da, orduan dugu alde batetik hezkuntzaren eremu zabala, bestetik lan eremuaren esparru zabala, eta hirugarrenik,
bi adintarteak hartuz daukagu eremu ez formalaren unibertso osoa, ez da, isialdia, eremu digitala, kultur eskaintza eta familia, ez da. Nik uste diagrama honi begiratu beharko geniokela luze, bai, lasai, nolabait Zumalakarregik mapari gerra garaian begiratzen zion moduan, ez da, estrategia eta bizio zenarekin, ez da, behar bada marrazkia horrela jarri behar dugu, eta ikusi zein diren hankak, oinak, eta zein diren besoak, edo beste konbinaketa batzuk egin ditzakegu hemen garbi ikusiz, badirela alde guztietara datozen elkar eraginak, ez da? Baina iruditzen zait gogoeta hau egin beharrean gaudela, ez da? Arrazoi bideen zati honekin bukatzeko, nolabait belaunaldi gogoeta batean kokatzen da, ez da? Esango genuke, bai gaur egun euskalgile gotorrenek, bai espiralaren esparru zabalagoko sektoreek, eta bai bereziki belaunaldi berriek, behar dutela bizio bat, behar dutela etorkizun ikuspegi bat, ez da? Askotan estrategiaz hitz egiten dugu, estrategia hitza puztua daukagu alde guztietan, baina estrategia bizioaren alaba izaten da, bai? Eta gero ekintzak estrategiaren alaba, beraz ekintzak bizioaren biloba, ez da? Hau da, bizioa, etorkizun ikuspegia, noragoaz, bai? Azkorreko tontor hori, non dago, handik da, edo areasiagotik da, ez da? Benetan aurrera goaz, zein dira hurrengo pausoak, hurrengo ilusio mugarriak, uste dut norabidearen zentzua behar duela edo zein ekimen kolektibo funtsatu, ez? Eta zentzu horretan, euskararen etorkizun ikuspegirako material gehiago inguratu eta osatu behar dugula, baina tartean eta nahiko erdigunean lan eremuko olatu uinaldi sendoak eman diezaiokela bai gure belaunaldiari eta bereziki belaunaldi berri bati bizioaren zentzua, edo etorkizun ikuspegi baten norabidea, esan ez bezala gure aitonamonek ikastolak sortu zituzten, gure gurasoek edabideak eta administrazioa hartu dute, guri dagokigu lana konkistatzea. Oso modu nabargabean esan da, ez delako bakarrik belaunaldi berrien kontu bat, hasita gaudelako, eta bar, baina nolabait esan da errelato hori, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoaz, uste hortaragoaz hori izan litekela belaunaldi kontakizun bat honetan. Orduan, pixka bat, ez dakit gogoan gelditu diren lau arrazoi bide hauek, garbi dago lurralde bereizgarriak sartu beharko genituzkela, baina ez gara komplikatuko honetan, gogoetaren zati nagusia egingo dut batetik osotasunari begiratuta eta batzutan Euskal Lurralde Autonomoaren pauso ahalbideei begiratuta. Iruditzen zait lau arrazoi bide hauekin, sendo xamar sentitu gaitezkela, lau hauekin eta gehiagorekin, gehitu ditzakegun beste batzuekin, sendo xamar sentitu gaitezkela gogoeta politiko bat sustatzeko, bai alderdi politikoetan, eta bai gizarte eragile nagusien aurrean, jakina da, urrengo galdera egingo ditugula, baina hau egingo digutela, baina hau, ulertu dugu arrazoi bide hau, baina hau egin liteke, hau egiten badakigu, teknikoki hau posible da, holako uginaldi bat martxan jartzea lan eremuan, eta hor, uste dut erantzuna ematea dagokigula, apaltasunez, baina hau teknikoki egiten 20 urte daramagu. Ez gaude proiektu pilotuetan, baizik eta 20 urteetan, azken 20 piku urteetan, modu serio xamarrean ari garela metodologiak fintzen eta hau posible dela esperimentatzen. Pixka bat, lau arrazoi bide hauek esan da gero, nolabait aldeztuko dugu argi eta garbi, eskala handiko operazio bat behar duela eremu honek. Ez dela kontua gai honekin eternizatzea, enpresa porcentaje mugatu batean eragiteko, inpase konplexu batean sartzen ari gara hiztun komunitate moduan,
eta apustu soziopolitikoak planteatzeko gaude. Zentzu hortan, uinaldi terminoa aukeratu dugu titulu izenbururako. Eta, uinaldi honek badu uinetik, badu tsunamitik, badu aldi luze baten zentzutik. 3 horietan daude behar bada saiestu nahiko genituzkeen implikazio semantikoak, baina aldi berean 3etan, bai, uinean, tsunamian eta aldi luzeko zentzuan daude adierazi nahi dugunean integratu nahiko genituzkeen esanahiak ere, ezta. Zentzu hortan, hemendik aurrera, hurrengo puntuetan, nolabait kolore batzuk emango ditut, o kolore batzuk ematen saiatuko naiz planteamendu honi. Beti ere esan da, ezta, Eusko Jaurlaritza badakigu arlo hau arlo honi helduta plana prestatzen ari dela, iruditzen zait oso norabide egokian egindako lana dela, beraz, puntu hauek ez direla ez ezeren kontrapisu izan nahi, ez da ere lesio kutsuz egindako ezer izan nahi, baizik eta norabide berean egindako ekarpen izan nahiko luketela, ezta? Behar bada euskalgintzan inoiz egin dugun artikulazio lanik zabalena eta sakonena eskatuko digula honek, ezta? Zeren artikulazioa 5 eragile aipa ditzakegu. Batetik, esparru handiko erakundeak, Jaurlaritza, Diputazioa, Nafarroako Gobernua, Iparraldeko Elkargoa eta bar, eremu handiko erakunde publikoak, tokiko erakunde publikoak, udalak, tokiko euskararen mugimendua, bai, euskara elkarteak eta gainerakoak, laugarrenik nazio esparruko gizarte ekimeneko euskalgintzaren sare osoa, eta 5. Beso teknikoa. Boskote hau 3 ere ekarri genezaken, esan genezaken, erakunde publikoak, gizarte erakundeak eta beso teknikoa, baina 5 aipatu nahi izan ditugu garrantzitsu iruditzen zaigulako nolabait esan da esparru handiko erakundeak eta tokikotasunari dagokion esparrua bateratu edo artikulatu behar ditugula adieraztea, ezta? Zentzu hortan iruditzen zait, eta hau ere izan liteke titulartxo bat, ezta? Tokiko esparruan antolatu ditzakegun indarrak, esparru handiko erakunde publikoak eta esparru handiko euskalgintzaren indarrak norabide honetan eragiten jartzen baldin baditugu, kapital handia daukagula, munta handiko egitasmo luze bati ekiteko. Kapital humano eta kapital instituzional handia daukagula. Egingo nuke afirmazio hori. Hau ez da zehazki lan eremuko gai bat, zabalagoa da, baina iruditzen zait egin behar duguela nolabait izan da gure euskalgintzako eragile publiko, sozial eta abarren kokapen, legitimitate eta funtzioen mapa osatzeko ahalegin bat. Hemen gogoeta instituzional konplexu bat egitera uste dut deituta gaudela, estatuari lotutako erakundeak, kapitalari lotutako erakundeak, gizarte ekimenari lotutako erakundeak, zituguna ahaztu behar publiko-pribatu binomioan, uste dut irakurketa instituzional konplexuak egin behar dugula gaurko gizartetan, eta are gehiago gure herrigintza eta tartean euskalgintza ulertu nahi baldin badugu. Hori da bat, ezta? Eta gero eta onartuagoa dagoela, oin publikoko eta oin sozialeko erakundeak gidaritza partekatu behar dutela gauza askotan, eta gure azpiegitura funtsezkoak bietan ditugula, eta baina hori izan da gero, beste gogoeta bat egin nahiko nuke hemen. Eta da, ados, baditugu euskararen gizarte erakundeak, korpusa, hezkuntza, hedabideak, aisialdia, azparro guztietako lan teknikoa egiten. Baditugu baita ere, oin publikoko erakundeak beste azpiegitura lan garrantzitsu batzuk egiten. Hau da, euskararen unibertsoa oso erakundetua dugu, ados. Baina, beste dimentsio bat ahuldu zaigu, ezta? Eta da, nolabait izan da, mugimendu dimentsioa. Eta euskararen bizi berritze prozesu honek, erakundetze dimentsioaz gain, mugimendu dimentsioa ere behar du. Euskararen ametsaren erregaia ekoiztu eta taupatu
behar dugu belaunaldietan, gizartean. Eta amets baten erregaia taupatzea nolabait mugimendu dimentsioa da. Bai? Eta horixe daukagu nik uste osatu gabe, bai? Euskalgintzaren indartze tekniko erakundetze indartsu horren ifrentzu bezala nik uste. Esan dezagun Euskalgintzaren arrakala politiko armatu estrategiko sakonaren aroa nolabait bukatu delarik, pentsatzea dagokigula aro berri honetan, euskararen ametsa auspotuko duen gizarte mugimendua nola eratu. Euskararen ametsa gizartean taupatu eta barreiatuko duen mugimendu zibil, autonomo eta bere gain bat behar dugula esango nuke. Eta hori gabe erakunde publiko eta sozialen politika dimentsioarekin soilik ez diogula erantzungo datozen 10 aldietako dugun desafioari. Hau badakit, asko nabartu beharko genukela eta beste ponentzia multzo bat beharko lukela espezifikoki gai honek, eta are gehiago esateak, hau nola, ze doinu, ze eratze mota, ze ekintza sozial mota beharko lukeen, eta bar, baina nolabait uste dut, nolabait mugimendu honek beharko lukela bere doinu propioa, doinu zeharkatzaile bat, eta egin beharko lukela funtzio animatzaile, indar eta ipar emaile bat, eta zentzu hortan nolabait 3 zirkulo marraztu beharko genituzkela, ezta? Batetik erakunde publikoak, bai? Bere lana egiten eta haiek kudeatzeko lehiatzen diren alderdi politikoak, multzo oso bat, alderdi politikoak, erakunde publikoak. Bestetik, euskararen gizarte erakundeak, biziberritzearen hainbat azpiegitura funtzio tekniko betetzen sektore guztietan, bai? Eta hirugarren, ez dakit hirugarren hanka, ez dut esaten hau horrela erakundetu behar duenik, ez? Behar badazkoz transversalagoa izan behar du, beste modu batera katalizatu behar du, baina nolabait izan da, badago hirugarren dimentsio hau, ez da? Mugimendu zibil bere gain bat nahiaren erregaia ekoizten nolabait izan da, ez? Imaginarioa elikatzen eta hizkuntzaren amets hori taupatzen, ez? Nik uste hirugarren dimentsio hau osatzea dela gure euskalgintzaren gaur egungo zeregin behinenetako bat, ezta? Hau esan da gero, gatoz puntu delikatu batera, eta da apustu politikoaren tamainaz, ez? Garbi dago honek diru baliabide, arautze eta planifikatze sendoak beharko lituzkela horrelako uinaldi batek, eta badakit Eusko Jaurlaritza plan bat prestatzen ari dela, eta izugarri posten eta animatzen hau horrek eta ikusteak gainera zen norabidetan doan, baina hitz egin nahiko nuke aleginaren eskalaz. Eta tesi oso bat dago hemen, ezta? Eta da, analogia bat eginez, Guggenheim edo AHT, abiadura handiko trenaren terminotan nolabait, analogiakoki hitz egin beharko genukela adibide hauekiko iritzi politikoa aparte utzita, ezta? Alegia, erakunde batek esan dezake, esan zuen bezala garai baten, kultur politikaren ildoak oso ondo daude, eta danak garatu behar ditugu, baina guzti hori ez gain, Guggenheim egin behar dugu, Jaun Andreok, eta horrek eskatzen du berariazko inbertsio bat, beste inbertsio guztiak eukituko dituena edo ez dituena, baina honekin serioagoaz, ezta? Edo abiadura handiko trenaren kasuan, apustu horrek ez du esan nahi beste garraio bideak hobetuko ez direnik, edo errepideak zainduko ez ditugunik, baina abiadura handiko trena belaunaldi arteko apustu estrategiko bat da gobernu batean, ezta? Horrelako zerbait irudikatzen dugu lan eremuan egin behar dugun uinaldiaren apustu inbertsio politikoa irudikatzen dugunean, ezta? Eta behar bada puntu honetan lagundu ezaiguke diagramatxo bat egiteak, ezta? Alde batetik nolabait esan dezagun ditugula erakunde publikoak,
erakunde publikoak hainbat laukitan jarriko ditut, besteak beste lurraldeetan ere zatikatuta gaudelako, eta erakunde publikoiek sortutako azpiegiturak, ez da azpiegitura publikoak, unibertsitatea dela, EITB dela, eskola publikoa dela, administrazioen beste hainbat adar, bai? Eta nolabait, erakunde publiko hauek elikatzen eta bere gobernetzako lehiatzen, noski alderdiak, alderdi politikoak, bai? Hori, bueno, alde oso bat dugula, ez da? Bigarrenik, nolabait esango genuke, ditugula gizarte erakundeak, eta hemen ere, lehen aipatu ditugun sektore guztietan ditugula euskararen gizarte erakundeak azpiegitura lanak egiten, ez da, korpusean jarraitzak euskaltzen dia Elhuyar eta abar, hezkuntzan ikastolen mugimendu eta abar, bueno, bai, aisialdia, kulturgintza, edabidegintza, jakina, eta abar, bai, hemen nazio esparruan eta bai tokikoan, beraz, ditugula nolabait bi esparru hauek. Hirugarrenik esango genuke, eskemari nolabait gaineratu behar diogula guzti honekiko elkar eraginean mugimendu dimentsioa. Nabartu egin beharko litzateke hemen, ez da? Hau da, hau ez da beste aktore bat, beste eragile bat, bai? Hauek dimentsioak izateaz aparte, aktore, eragile jakinak ere badira, ez? Segurazko katalizatzaile batzuk eta beharko ditu, ez da? Ez nahi zaien beste hirugarren aktore bat sortzeaz, bai? Edo eragile multzo bat sortzeaz, baizik eta dimentsio hau, bai? Antolatu, bai? Eta katalizatzeko mugimendua sortzeaz. Nik uste behar bada, grafika honekin apur bat hobeto ulertu litekela esan nahi genuena. Aurretik esan dugun honek, dakar nolabait aurrekontu ahalegin tekniko, politiko eta sozial handi bat eskatuko lukela, eta akordio politiko sendo bat beharko lukela ibilbide hau martxan jartzeak, ez da? Badakigu ze momentutan gauden, bai? Baina esan beharrekoak esan egingo ditugu, ez da? Saiatu egingo gara transmititzen, ez da? Tesia, nolabait esan da, momentu honetan beste hainbat arlotan nahiko sendo gaudela, euskalgintzan, badugula gaitasun politiko zeharkatzaile potentzial bat, erreala baino gehiago potentzial bat, momentu honetan gainera, momentu honetan edo ziklo honetan jarduera armatuaren amaierarekin, askotan ez garela oso kontziente ze baldintzate aukera politiko berri irikitzen diren bereziki euskaltasunaren zuntz existentziala ukitzen duten gai hauetan, ez? Eta galdera egiten dut, pandemiak ireki behar ote digu aukera berri hauek benetan inauguratzeko? Edo eta aitzitik, alderantziz, jadanik gehienok asko bintzat pentsatzen hariko zareten moduan, ez da? Beherapen doinuan are gehiago urrunduko du pandemiak eta pandemia osteak apostu politiko honen ahalbidea gehienez ere lehengotik gertu geratzeko arrazoi edo faktore edo argudio bihurtuta. Hau urtarrilean aipatu genuenean, egon zitekeen iritzi bat, esanez, akordio politiko sakonik ez dugu behar hau bultzatzeko, jaurlaritza eta erakunde nagusi batzuetan karril honetan jartzen baldin bagara, ez dugu horrelako konplikazio politiko handietan sartu beharrik badugu aski indarra hau bultzatzeko, ez? Bagenuan urtarrilean ere susmoa ezetz, nolabait munta handiagoko hitzarmen politikoa beharko genuela apustu honen tamainari eusteko. Nolabait gutxienez, historikoki euskaltzaletasunarekin engaiatuenak diren bi mundu politiko
abertzale hoien artean mamitu behartzela akordio politiko bat, eta dozein kasutan herri honetako sensibilitate politiko garrantzitsuenetara zabalik. Hau urtarrilean aipatzen genuen, uste dut orain maiatzean ez dagoela zalantzarik. Pandemiaren ondorioek taula mugitzea ekarriko dutela. Beste behin aukera asko ditugula hizkuntza politika nahikotasun mailara iritsi ezinik geratzeko, eta sakoneko akordio politikoen bila jo behar dugula. Pandemia ostea izan liteke faktore perfektua euskalgile askoren betiko susmoak berresteko, eta gai hau ere hor geratzeko, politika erdipurdiko batean, eta HT-aren eraikuntzari ekin beharrean, esateko, euskotren hobetu behar dugu, eta errepide sarea indartu behar dugu, eta jakin ez dugu zer horren kontra, baina pandemia osteko garaian ere, uste dugu lehentasun politikoen gogoeta bat egin behar dela. Ez gara ari hizkuntza politikako sailordetzaren diru banaketaz, eta ulertzen dugu horko ezintasun, segurazko ezintasun erlatiboa. Bi aldetatik enfokatu litekelako hau, batetik gobernuan hizkuntza politika gidatzen dutenek beren gobernu buruari lehiatzea, neurtzea zenbateraino eskade ezaioketen gehitzea edo gutxitzea, hori izan liteke aukera bat, eta hor ulertu behar ditugula, ezintasunak eta zailtasunak, eta beste aukera bat izan liteke beste leku batetik gaztea. Eta gobernuko alderdiak goitik norabidetuko dituen itun politikoa sukaldatzetik hastea. Naizta denbora gehiago eskatu ez. Bigarrenetik jo beharra aldeztuko dugu argi eta garbi ponentzia honetan, pandemiaren aurretik ere aldezten genuen moduan. Uste dugu beste geometria politiko bat bilatu behar dugula uinoaldi honi ekiteko, eta badakigu pandemia oste honek gure buruetan eragin duela eta aurrekontuetan ere eragingo duela. Baina badira arrazoi sendoak abagu honetan, euskararen abagu honetan, nolabait euskaltzaletasunetik gertuen dauden bi mundu politikoak mahai batean esertzeko eta galdetzeko, zer egin dugu, nun gaude, nora goaz, eta diagnostiko bat partekatzeko eta norabide bat adostuta akordio zabalago baten bila joateko. Uste dut, gordin hitz egitea dagokigula denoi, euskararen ibilbide honetan. Gordin, herri gisa egin dugunaz, egin ez dugunaz, egin behar dugunaz, eta aldi berean malgu, aldi berean elkarlan praktikorako malgu, eta galdetzen dut egin ote dezakegun, hau, gogoeta gordin eta malgu hau, trabatu gabe, orain arte asko, nolabait izan ditugun jarreretan, leporatzeetan, frustrazioetan, maximalismoetan, justifikazioetan, eta oro har izan dugun arrakala politiko sakonak sortu dituen ariketa psikologiko guzti horietan. Nik uste dut baietz, egin dezakegula. Behar bada ez trabatu gabe, baina bai trabai horietatik harago begiratu dezakegula gordin eta malgu. Ez gaude hamarraldi bat galtzeko. Uste dut ez gaudela hamarraldi bat galtzeko. Badakit segurazko honek momentu honetan agintarientzako ur korrontearen kontra egitea eskatuko lukeela, eta segurazko ur korrontearen kontra zaudenean ondartzan ez duela egin behar hori, automatismo hori, baizik eta albora egin behar duzula ez. Eta albora eginda dagoela irtenbidea behar bada, eta gaur egun albora egitea geometria politiko berri bat sukaldatzen hastea dela. Ez bakarrik uinaldi honi begira, baizik eta uinaldi hau erdigunean hartuko duen hizkuntza politika zabalago baten aro bat zabaltzeari begira. Udalek ere hemen paper garrantzitsua jokatu behar dutela uinaldi honetan, bai euskara zerbitzuek, baina ez derrigor bakarrik euskara zerbitzuek,
kasu askotan udal gobernuen planteatzeko gaia izango dela, garapen agentziak, udaleko beste sektore batzuk, komunitateen rolaz aztertu behar dugula, kasu hipotetiko bat planteatzen dut hemen, ezta? Imaginatu enpresa bat, hemendik urte batzuk dela, uginaldi honetan martxan hasi dena, eta segurazko martxan hasi da eragile multzo batek animatuta, ezta? Bat, edo jaurlaritzak patronal sindikatuetatik doinu mezu politiko bat iritsi zaiolako uginaldi bat serio astera doala, eta hasi dela, eta giro batek bultzatu delako, bat, bi, zerga pizgarriak dituelako, hiru, udalak deitutako bilera baten animatu zelako eta karril hortan ari horri heldu ziolako. Lau, herriko euskara elkarteko eragileek enpresako jende bat zuzendaritzan animatu delako. Bost, herri hortako ikastola edo eskolako guraso talde batek enpresan irizmena izan duelako, edo abar, ezta? Edo guztien baturagatik, ez? Eta behar bada, hirugarren puntu hori, hau da, udalak bilera batera deitu zuela, eta hor, ari bati heldu ziola gerenteak, eta hortik poliki-poliki joan zela sartzen, gertaliteke kasu batzuetan, beste batzuetan, ez? Baina udalak deitu egin behar du, nolabait izan da, ezta? Bilera hori, ezta? Nolabait, bete egin behar ditu funtzio batzuk, udal horretako enpresak identifikatzen, sailkatzen, konbokatzen, animatzen, jarraipena egiten, behar bada herriko enpresen topaketa urtero antolatzen, eta abar, herri horretako euskalgintza sozial antolatuarekin batea kasu askotan, ezta? Nik uste udalen lan saskian leku bat eskatzea datorrela gai hau, eta horrek koordinazioak hobetzea eskatuko duela, eta bestetik udalei lan bat gehiago eskatu bakarrik ez, energia berri bat, horizonte berri bat ere eskaini dezaiekela, ez da. Uste dut, zer esanik ez, batetik euskara elkarteei aukera bat dakarkiela beren lana berpentsatzeko, funtzioak zabaltzeko, mugimendu dimentsio aktibatzeko, eta pixkat astintzeko, ez? Hau da, agitazioa ere, tokiko agitazioa ere landu behar dugula uginaldi honetarako. Eta, euskara elkarteak aipatu ditut, baina oro har, euskara aldetik sortutako taldeak, euskaltzaleen kluster txikiak, edo topagunetxoak, ez da, izan daitezke, hemen aipatzen ditudanak. Eta hau ez da teoria hautsa, esan dut orain dela 20 piko urte gu Mondragon taldean hasi ginen teknikoki hau lantzen, eta konturatu ginen Mondragon taldea eta Fagor taldea honetara animatu baldin bazen, tartean Euskalan izeneko tresna batek eragin zuela, eta Euskalan izan zela Bailarako Euskara Elkarteek sortutako bultzadatxo bat. Orduan, Bailarako Euskara Elkarteek eragina izan zutela, 20 urtetan garrantzia handia izan duen kooperatiben alegin horretarako. Orduan, uste dut Euskara Elkarteen lanak gurutzatzen direla udalekin, udalen lanekin, eta aipatu litezkela, lehen aipatu ditugun zerrendako gauza asko. Behar bada, Euskara Elkarteak udalen lan formalagoa edo angelu formalagoa angelu bultzatzaileagoarekin sustatuz, herriko enpresak identifikatzeko, sailkatzeko, pertsona gakoak animatzeko, konbokatzeko, jaiak antolatzeko, topaketak eta abar udale. Lehen esan dugu, Euskararen gizarte erakundeen multzo zabala daukagula bakoitza bere esparruan lanean, gehienak ez denak kontseiluan eratuta hain zuzen ere Euskararen prozesuari elkarrekin bultza egiteko asmo esplizituz. Orduan, multzo horretan ere, batzuk gehiago edo gutxiago interpelatuak izango dira uginaldi honetan, eta aipatzen genuen, behar bada ikastolako edo eskolako guraso talde batek funtzioa bete dezake enpresa hori barrutik animatzen, beste ikastola edo eskola hortako gurasoak, enpresa hortako langileak direlako, edo abar, ez? Ikastola batzuk horretan pila jarri behar dituzte? Bai, ez, euskaltegiek, hau da, bakoitza bere lanean dabil, bakoitzak ikusiko du zenbateraino baita ere dagokion edo ez dagokion erregintza zabalagoan ekarpena egitea. Ñabardura asko genitezke sektore bakoitzean, horretan ez nahi sartuko, baina uste dut hemen danen ekarpena beharko dela, are gehiago, batzuen kasuan gainera,
aukera berriak ekarriko dizkiela uinaldi honek beren sektorea berpentsatzeko, adibidez, helduen euskalduntzea uste dut ez dela berdina izango, lan eremuko eskala handiko uinaldi baten aurretik eta uinaldi horren ondoren, ez da. Hemen, bai Euskararen gizarte erakundearen multzoaz eta bai udaletako langilei buruz, gogoeta bat egin diteke, ez da, eta da, euskaratik bizi, komila artean, euskaratik bizi den jende pila bat daukagu herri honetan, sektore anitzetan, eta ondo, eta eskerrak. Baina, behar bada gertatu liteke baita ere, ez da, horrek, bai, euskaratik bizi den sektore guztietan, euskaratik bizi den jende pila bat, egoteak arlo publikoan, aldo sozialean, behar bada horrek ez digu bermatzen, ez da, goraldia edo kurbak beraka ez hastea ere, ez da. Eta gainera sektore bakoitzak izaten ditu bere interes propioak sortzeko eta bere inertziak sortzeko joera, ez da. Sektore bagara, baina mugimendu baten zordun eta egile ere bagara, ez da. Helduko diegu apostu berriei, zein da bakoitzaren ekarpena, ez. Beste plano bada kontseiluarena, hor galdetu beharko litzateke baita, uste dut kontseiluak pasa behar duela era bat, aro berri batera, jokabide eta harreman paradigma berri batera baita ere indar publikoekin. Eltze hori zutan jartzeko garaia iritsi zen, eta iritsi da. Eta hor ere, uste dut argi eta garbi, uginaldi honek hasieratik kontatu egin behar duela Euskararen gizarte erakundeen multzoarekin, eta aldi berean Euskararen gizarte erakundeen multzoak aleginak irauli behar dituela, apustu, munta handiko apustu, serio honetan. Ez da horrek segurazko ematen diola kontseiluari edo sektore honi gizartean bere burua berrasmatu eta indar errespetatu eta eragile bat izateko aukera. Berez baduena, ez da? Milaka langile, dozenaka mila bazkide, enpresa, elkarte, naiz topagune biltzen dituen sare zabal honek, ez da. Formulatuko dugu badagoela, nolabait profil profesional bat deitu dezakeguna hizkuntza prozesuetako teknikari balioa niztuna, bai? Teknikari hauek ez dute egiten beren bizitza osoan erakunde batean lana, baizik eta nolabait beren jarduna da industria prozesuetan, erakunde publikoetako prozesuetan, segmentu jakine, populazioen segmentu jakinetan, merkataritzako prozesuetan, motivazio proiektuetan, erabilera planetan, aspektu guztietan, nolabait eskarmentu panoramikoa bildu duten teknikaria dira horietako asko, bai? Gehienak, danak, nolabait esan da, ari dira ekimen sozialeko berariazko enpresa espezializatu hauetan lanean, eta nik uste dut, segurazko Euskararen etorkizunerako langile multzorik garrantzitsuena osatzen dutela, ez da? Uste dut zaindu egin behar dugula sektore hau, zaindu, handitu, sendotu, bai? Lehiaketarako baldintzak, prezioak, arnaz luzeagoko epeak eman, egonkortasunak pentsatu eta abar, ez? Eta aldi berean, sektore honen, eta oro har euskalgintzako sektore zabalagoen, arrobiaz ere pentsatu behar dugula, eta honetan lan indarraren prestakuntzaz pentsatu behar dugula, unibertsitateek, euskalgintzako erakundeek, eta erakunde publikoen da guztien artean, ez? Bost sektore aipatu ditugu, baina falta dira, ez da. Hau da, aipatu ditugu, espiralean joan izan dugu, ez da? Eta espiralaren lehenengo bueltan euskalgintzako sektorean daude, euskalgintzako eragileak, ez da? Eragile publiko eta euskalgintza sozialaren eragileak. Baina, uin planteamendu honek eskatuko du baita ere espiralen hurrengo bueltako eragileen zeregin garrantzitsua, ez? Ari naiz, adibidez, enpresari elkarteez eta sindikatu ez, bereziki, uste dut, berebizikoa izan litekeela hauen ekarpena, beste eragile batzuk ere ahaztu gabe, baina ez ditut aipatuko nire ustez euskalgintzako bost eragile horien lana delako, espiraleko hurrengo bueltako horiek aktibatzea. Sektore publikoak ibilbide luzea egin du honetan, eta
aintzatetsi eta aitortu behar da hor egindako lana baita ere, baina hau ez dela erritmoa. Hau, bereziki autonomi elkartearen kasuan, administrazioko hainbat departamentu, osakidetza, ertzantza, beste fundamentu bati heltzeko garaia iritsi dela. Han lan egiten duen langile batek, tekniko batek, galdetu zien, administrazioko langile batzuei, bueno, zuek orain duzuen euskara maila, ingles maila bazenute, bai? Eta ingles maila horrekin, euskararen mailaren pareko ingles maila horrekin, Londresera bialiko bazintuztete lanera, zenbat hilabetetan jarriko zinatekete inglesez lan egiteko moduan. Eta erantzuna zen, hilabete gutxitan jarriko gineteke ingles maila honekin, inglesez lan egiteko moduan, ez da? Bueno, eta orduan zertan ari gara. Zertan ari gara, ez dut hiperkritikoa izan nahi, ez dut jarrera maximalismotik ez dut hitz egin nahi, ez dut jarrera izan behar duela, orain arte egin duguna bikain, eta goazen aurrera, ez dugu atzera begiratuko. Baina uste dut administrazioari eta zenbait alorri beste erritmo bat eskatzea dagokigula, egin dezakegula, badukagula gaitasun politiko eta teknikoa egiteko, eta hortik irabaziko dugula sinesgarritasuna pausoak aldi berean eskatzeko industrian, merkataritzan eta zerbitzuetan. Kontakizun bat sortu behar dugula. Kontakizun bat sortu behar dugula aski sendoa, eta aldi berean aski malgua sensibilitate desberdineko euskaldunengana jotzeko, angelu politiko desberdinetara iristeko gai honekin. Zertan ari garen, zer nahi dugun alor honekin. Uste dugu badugula aski oinarri eta tresna hau egiteko, egoz euskararen inguruko diskursuen ikerketak sakonak, nolabait, esaten digu nolabait margina dugula euskalaren onarpen maila gizartean ñabardura lurraldeetan, baina solido xamarra dela, badaukagula non zapaldu, eta badugula gaitasuna diskursoa egokitzeko. Egia da antigorputzak sortzeari ere adi egon behar dugula, hau beste hitzaldi batean luzeago esan genuen, eta ezin dut hemen luzatu, antigorputzak sortzearen inguruan adi egon behar dugu, hezkuntzan zer gertatu den, halare uste dugu nolabait lan esparruko metodologia hauek orain arte behintzat jardun dutela antigorputz gehiegi sortu gabe, bai? Printzipio batzutan oinarritu delako, ezta? Azken 20 urtetako jarduna, ez? Erabilera ardatz, ez gara hainbeste ziurtagiriak eta ezagutza eta kurtsoak eta eskatzen, printzipioz hasieran, bai? Euskal hiztunak protagonista, ez denei berdin, progresibotasuna, adostasuna erdigunean jartzea, borondatezkotasun progresiboa, ñabardurekin, eta azkenik plan hauen izaera metodikoa, neurtua eta ebaluatua, ez da? Zentzu hortan, uste dut ematen digula guzti honek aski lur, bai, antigorputz gehiegi, antigorputzak gutxienez kudeatzeko, bai, eta lurra solidutu denean hurrengo pausuak emateko, borondateak eraikitzen joateko, orain arte 20 urtetan hala egin dugu lan. Behar bada beste alderako ere arriskua izan liteke, bai, goxo joatez prozesuaren errigorea galtzea, eta hor orekak bilatu beharko ditugu metodologiak finduz, bai, borondatezkotasunaren eta arautzearen artean, progresibotasunaren eta eleginkortasunaren artean. Diskursoa ere zabalagoa izan behar du euskara planak sortzea baino, azkenean transmititu behar duguna da, hizkuntzak kudeaketa konplexua egitera deituta daudela munduan gaur egun munduko enpresa asko eta Euskal Herriko enpresa gehienak. Eta hori ez dela egunekoen euskaraz hitz egitea, baizik eta nolabait hizkuntzaren baliabidea begirunez eta progresibotasunez txertatzea gero eta eskala masibo eta antolatu gagoan, ez da? Eta guri ere, euskal gileei ere, dagokigula diskursoa fintzea, guzti honetarako, kontakizuna fintzea, 20. mendeko 2. eta 3. hamarraldira egokitzea gure euskaltzaletasunaren jarioa nolabait esan da, ez? Eta ez bakarrik malgutasunean ere bai,
baina baita ere beste aldeko asertibitate puntuan ere bai, ezta? Eta heldutasun puntu bat iristen dela momentu batzutan, zenbait gunetan eta zenbait pertsonen aurrean esateko. Ia, nik ikasi nuen zure hizkuntza, barneratu dut zure hizkuntza, maite dut zure hizkuntza, erabiltzen dut zure hizkuntza, eta horri esker zu nirekin komunikatu zaitezke zure hizkuntzan, ezta? Ederki. Orain hasi zu ere, ezta? Pasei dira urte batzuk, bada garaia zuretzat ere, ezta? Uste, kombinatu behar ditugula, ezta? Diskursoak, malgutasunak eta nabardurak beti ere oinarriak ahaztu gabe eta hankak dardara egin diezaguten gabe, ezta? Nolabait esan da, eleaniztuna gara, jendekoia gara, eraman honekoak gara, baina euskarak lur hau bakarrik dauka funtzio batzuk betetzeko, ezta? Euskarak lur hau bakarrik dauka funtzio nagusi batzuk garatzeko, ezta? Bukatzen dut bi abaguneri buruz hitz eginez, ezta? Uste dut politika onaren gakoetako bat dela aroaren potentzialak irakurtzen jakitea. Eta aroa, euskaltasunaren aroa, potentzial berri eta landu gabeen aukerak ematen ari zaigula. Eta pasatzen uzten baldin badugu, balitekela berriro potentzial hauek parean berdin ez aurkitzea, ezta? Azalduko naiz, euskalgintzaren unibertsoan eta hortik barrurago dauden unibertso politikoan inoiz ez ditugu izan, orain ditugun baldintzak, horrelako munta handiko prozesu batean gehienok norabide berean eragiten jartzeko. Uste dut lehen aldiz gaudela, nolabait, eskala handiko prozesu batean lurralde desberdinetako eragileak, erakundeak, eta mundu politiko desberdinetako euskaltzaleak apustu koordinatu batean abiatzeko apustu, nolabait, baldintza mental eta politikoetan orain gaudela lehen aldiz, ez? Eta ez da xehetasun hutsala. Uste, desbloke hori orain etorri dela, orain iriki dela aukera lehioa, nolabait esan da, bai? Eta urte batzuk daramatzagula, erdi despistatuta aukera lehio hori benetan mamitu gabe, ez da? Ustut, inoiz ez dugula izan oraingo egoera sorta, elkarlanerako oztopagarrienak diren pertsona eta jarreren olako ahultasun psikologikoa, ipar partekatu baterako autoridade moral bat artikulatzeko aukera, elkarlanerako begirunea indartzeko gogoa, potentzialaz ari naiz gehiago, errealitateaz baino, baina uste dut potentzial hori orain daukagula, eta akordio politiko bat erditzea ekar dezakeela, edo ekarri beharko lukeela. Landuz gero, jakina. Pandemiak, pandemia ostearen aurrikuspuneak, uste dut ez digula ahazterazi behar aipatu berri dudan abagune hori. Eta izatekotan ere bi abagune nahaztea dagokigula orain, ezta? Aipatu berri dugun aukera lehioa eta pandemiaren distorsioa. Ez dezagun errezena egin. Konbina ditzagun bi abaguneak. Beherapenen anuntzio guztien erdian, uste dut beste zerbait ere irudikatu, planteatu eta aldeztu dezakegula. Bi abaguneon kombinazioa akuilu hartzea, eta korronteari aurrez aurre egin beharrean, albora egin, eta nolabait beste geometria politiko bat sortzeko lanean hastea. Eta hastea udaberri honetan. Zailtasunak zailtasun, aukerei begira uinaldi ederra datorrela iradokiz Jon Sarasua.
Azpimarra jartzen ibili gara, zuek ere bai seguru etxean bertan, eta azpimarra horiek guztiak ondo gorde. Batetik, ostiralean igorriko zaitzuen gogobetetze inkestaren bidez guri helarazteko eta baita ere, nahi izan eskero, ondoren izango dugun maingurura ekartzeko gogoratu, 6-8-2-2-8-6-6-0, 6-8-2-2-8-6-6-0, zenbakian WhatsAppen bitartez bai audioz edo idatzi zuen galderak, iradokizunak eta zalantzak ere ekar ditzakezuela, baita Twitterren ere, adi-adi ari gara goiz osoan zehar, ondoko traola erabili mesedez, udaltop 12 zuzenean, edo nahi izan eskero, mailez, posta elektronikoz ere, udaltop@gmail.com. Makina bat ohar eta azpimarra egiteko, utzi dizkigu Jon Sarasuak, eta jarraian hartuko dituenak Leire Kantzio da. Agirre Lehendakaria Zenterren transferentzia eta ezagutza kudeatzeko arduraduna. Eskarmentu handia du gaur begien bistatik galduko ez dugun lanaren mundua eta euskara uztartzeko jarraibide horretan. Ekonomia eta enpresa zientzietan eta psikologian lizentziaduna da, aurrez aurrekoa nahi genuen Jon Sarasuarekin, baina gutxienez ondoz ondokoa izango dugu jarraian. Leire Kantziok lan eremuko uinaldiari berrikuntza sozialetik so izenburua jarri dio, 21 minutuz edo eskainiko digun bere jardunari. Eta izenburu horrek ondo iradokitzen duen bezala, gizarte eraldaketarekin baditu antzekotasunak orain lanaren munduan euskarak egin behar duen bide hori. Besteak beste, arazo konplexua izatearena, sistema aldatzeko beharrarena, eta horiek aipatuko dizkigu jarraian Leire Kantziok. Berarekin usten zaituztet eta gero bueltan gatoz, mahaiaren bueltan guztiaz gogoeta egiteko. Leire Kantzio. Kaixo, egunon, Jon Sarasuaren lan eremuko uinaldiaz itzalia entzun berri duzue, eta nire ekarpen xumea gaurkoan izango da Jon Sarasuaren artikulu horri edo pare bat puntu edo 3 puntu edo ikuspegia txertatzea azken finean eta batez ere berrikuntza sozialaren eremutik. Nire ikuspegia bi iturri nagusi ditu, bi iturrietatik edaten du. Batetik, esan bezala Jonen beraren artikulua eta berak planteatzen duen gogoeta eta hausnarketa, lan eremuan euskararen biziberritzea indartzeko, eta bestetik, hainbat urtetan euskalgintzan aritu ondoren, orain Agirre Lehendakaria Zenterren, pixkat apur bat distantziatik eta berrikuntza sozialaren fokotik edo egiten dugun irakurketa. Eta bat egiten dugu Jonek planteatzen duen ikuspegiarekin, baina bai ikusten ditugu ikuspegi horren edo hausnarketa horren osagarri izan daitezkeen hainbat puntu. Lehenengoa, hasteko edo kokaleku gisa indarra jarri nahiko nuke edo azpimarratu nahiko nituzke bi ideia, gerora nire ekarpenetarako edo lagungarri izango direnak. Agirre Lehendakaria Zenterren oinarria, iragan hurbilean euskal transformazioak izan zituen edo ezaugarriak aztertzea izan da, hori da gure oinarria, eta gure hipotesian transformazio horren ikerketan hauxe da. Nolabait normalean transformazio horiek indikadore kuantitatiboen bidez edo aztertzen ditugu, atzera begira. Agirre Lehendakaria Zenterrek ulertu nahi duena da zergatik izan ziren posible transformazio horiek, hau da. Transformazio horrek eremu asko ditu. Bata dudarik gabe euskararen biziberritzearena da, bestea kooperatibagintza, inklusio mugimenduak, manufaktura aurreratua, eta bar, baina guk elkarlotuta ikusten ditugu. Eta guretzako adierazgarria dena, eta gure egindako ikerketek horrela adierazten dute, da transformazio horren atzean, eta erabaki guzti horien atzean, kultura izan zela gakoa. Eta transformazio hori posible izan zen, bazegoelako sinismen kolektibo bat, aldaketa hori ahalbidetzen zuena. Hori da guk deitzen duguna kultura da gakoa edo ka da gakoa. Gure asmoa ez da bakarrik ikerketan edo gelditzea, baizik eta esku hartzeak, hau da. Nahi dugu provokatu urrengo transformazio edo urrengo transformazio horretarako gakoak ere praktikan eta ikusi nahi ditugu. Horiek dira gure bi iturriak. Hasiko naiz Jonek emandako hitzaldiari edo osagarri izan daitezken 3 puntuak azaltzen. Lehenengoa, artigorputzak eta kontakizunak, bai? Jonek aipatzen du, nolabait garai batean edo euskararen biziberritzea
bueno, atzera begira edo nolait atzera begiratzen badugu, bazegola amets gidari bat, ez? Bazegola kontakizun partekatu bat. Guk horri hitz egiten dugu narratibetaz, edo narratibak aipatzen ditugu. Zergatik narratibak? Ba, narratibak dira guk gure bizitzaz edo dugun pertzepzioa, ez? Pertzepzioa esaten dugunean da, zer ikusten dugun posible, nola ikusten dugun azken finean egoera, bai? Eta zer ikusten dugun posible, aldaketa posible ikusten dugun ala ez. Narratiba horiek guk 3 mailatan bereizten ditugu, ez? Bata da ageriko narratiba, hau da guk lehenengo planoan esaten duguna, ez? Adibide batekin errazagoa ulertuko da, adibidez, lan munduan askotan entzun dugun gainean narratiba bat bada, ez? Ba, lan munduan inglesarekin nahikoa da, bai? Narratiba horiek normalean guk agerian esaten ditugunak badute ezkutuko narratiba bat, eta gero sakonago juten bat zera metanarratiba bat, ez? Ezkutukoa, adibidez, izan daiteke kasu honetan, bueno, ba, lan munduan eraginkortasuna da nagusi, eta ingelesarekin nahikoa da praktikoak izan behar dugulako, ez? Baina gero badator metanarratiba, ez? Eta metanarratiba da, azkenean sakonean, gu pentsatzen duguna, eta agian pentsatzen dugun metanarratiba izan daiteke kasu horretan, euskera ez da praktikoa, bai? Zergatik ematen diogu narratibei garrantzia, ikusten dugulako, edo gure ustez, metanea narratiba horien arabera jokatzen dugula hau da. Guk uste badugu, sinismen konkretu bat baldin badugu, horren arabera jokatuko dugu. Iruditzen zaigu, edo gure proposamena da, eta gure intuizia da, Jonek proposatzen duen uginaldiaren hausnarketa horretan, edo proposamen horretan, narratiba guzti horiek oso presente eduki behar ditugula. Eta ez bakarrikan euskaltzaleon edo euskalgintzaren mugimendua edo erakunde publikoen, gertuko erakunde publikoen inguruan dauden narratibak, baizik eta lan munduan, eta lan mundua esaten dugunean da, enpresa eta ekosistema osoaren inguruan dauden narratibak. Ez baditugu, horiek kontutan hartzen, zailak izango ditugu, hau da, horren gainean eraikitzea zaila ingo zaigu. Eta are gehiago, gure ustez, eta Agirre Lehendakaria Zenterren ikuspegitik, transformazioa eraiki behar da narratiba guztien gainean. Hau da, ez bakarrik aldeko narratiben gainean, baizik eta nolait kontrako edo ezkorrako diren narratiba horiek ere kontutan hartu behar ditugu nolait egoera aldatzeko. Nolait denen artean eraiki behar ditugu narratiba transformatzaile konpartitu horiek, bai? Jonek aipatzen du, gainera, aipatzen du puntu batean, ez? Antigorputzak sortuko direla, ez? Ba, bueno, nolabait, bueno, ba, mugimendu horren eraginez edo, ba, sortuko dira kontrako ahotsak, kontrako iritziak eta kontrako mugimenduak. Eta horiek nolait antigorputzen metafora horrekin lotzen ditu. Gure planteamendua da antigorputzak baino, hau da, nolait antigorputzen ideia horrek zer dakar? Ba, nolait guk sintetizatzen dugula birusa, kasu honetan, metafora berdinarekin jarraituz. Birus bat sintetizatzen dugula laborategian, lan munduko, lan eremuko uinaldi horri eragiteko, eta biru hori zabaltzen doa. Gure asmoa da, birus horrek kutsatzean lan mundu osoa. Claro, gure ikuspegitik horrela jokatuta, aldaketa bat gertatu daiteke, baina ez baditugu hasieratikan nolabait beste eragile horiek, beste immunitate sistema horiek kontutan hartzen, aldaketa bat sortuko dugu, baina ez dugu sistema oso aldatuko da. Antigorputzen ideia horretatik haratago gu proposatzen duguna da, immuno ezabatze sistema bat elkarrekin eraikitzen hastea, bai? Bigarren ideiak zerikusia dugu eragile eta rolekin. Hada, gure ikuspegia dator berrikuntza sozialean nolabait azken urteetan dauden dator eztabaida horietatik, azken eztabaida horietatik, ez? Azken eztabaida horiek daukate oinarri teoriko konkretu bat, eta bi ezaugarri nahiko konkretu, ez? Bata da konplexutasunaren ideia, hau da, badaude erronka batzuk edo gizarte erronka batzuk, ohiko gobernu egiturek eta ohiko politika diseinatzeko mekanismoek eraginkortasunez erantzun ezin dituztenak, bai? Hori da, adibidez, gure ustez, euskararen biziberritzearena zalantzarik gabe horietako bat da. Eta bestetik hori da konplexutasunen ideia da bat, eta bestea da sistemaren ideia. Hau da, sistema aipatzen dugunean da, bueno,
berrikuntza sozialaren sistemaren ikuspegiak adierazten duena da, behar ditugula eragile batzuk, hau da, aldaketa horren protagonista izango diren eragile guztiak, elkarrekin eraiki behar dute transformazio hori, aldaketa hori. Bestela, hori ez badugu kontutan hartzen eta elkarrekin ez badugu eraikitzen aldaketa hori, gertatuko dena da aldaketa bat, bai, aldaketa emango da, baina sistema ez dugu aldatuko. Bai. Horrekin lotzen dugu pixkat bigarren ideia, hortaz, eragileaz eta rolez. Roletan, eta pixkat segitzen badugu, pixkat eta lehen botatako ideiarekin segik, pixkat antigorputzen eta virusaren ideia horrekin. Hau da, guk irudikatzen badugu, guk virus bat sintetizatuko degula eta kutsatzen, lan eremua kutsatzen hasiko gehala, gure ustez aldaketa horrek aldaketa ekarriko du noski, baina ez du sistema aldatuko. Eta gainera horrek ekartzen du funtzionatzeko modu bat lineala, bai, eta nolabait oso ohituta gauden aditu tankerako, hau da, nik badaki zer behar dezun, edo nik badaukat konponbidea, eta bagoaz, bai. Horrek sistema osoa ez du aldatuko. Guretzako importantea da hasieratikan elkarrekin edo beti gorako sistema batera jutea eta horretarako eragile gehiago ere batzea. Eta hor, Jonek proposatzen duen edo Jonek botatzen duen planteamendu horretatik gakoak dira gure ustez enpresak. Aipatzen dira erakunde publikoak noski, euskalgintza, gizarte erakundeak, baina enpresak batzen ez baditugu nekez aldatuko dugu sistema. Eta horrek dakar nolabait rol berriak diseinatu beharra. Rolak, lehen aipatu bezala, egia da Jonek egiten duela rolen deskribapen nahiko xehea eta erabat egiten dugu horrekin, baina bai indartu nahiko genuke transformazioaren ideia, rol horietan. Eta, pixkat, rol horietaz hitz egiten dugunean, ekartzen duguna da, momentu hondan berrikuntza sozialean ematen nahi dan eztabaida, ez? Ikusten da, aldaketa sustatzeko, bai erakundeek, bai enpresek, eta bai gizarte mugimenduek, edo langile publikoek, rolak aldatu behar dituztela. Azken finean, jun behar gerala, eta honetan, importantea da ere berrikuntza sozialen beste matiz bat, jun behar gehala nolai transakzio harreman batetik, bai? Nun, nik zerbitzu bat ematen dizut, zu behar bat dezu eta zerbitzu bat ematen dizut, jun behar gea harreman logika batera. Nun, elkarrekin, bai? Zure beharrak ezagutzen ditut, bai? Entzuten dizut, beharrak ezagutzen dizut, elkarrekin eraikitzen dugu nolabait irtenbidea edo bidea eta probatzen goaz, ez? Karo, harreman logika hori eraikitzeko ezinbestean beste rol batzuk beharko ditugu. Gure sentsazioa da, aipatu ditugun multzo horiek, simplifikatu Jonek ere aipatzen ditunak, ez? Erakunde publikoak, gizarte mugimenduak, enpresa, horietan, eta beso teknikoa, Jonek ere beso teknikoa aipatzen du, ez? Lau nolabait multzo horietatik, rol edo behar den rol horretatik urrutixiago daudenak noski, edo gure ustez, eta trebentzia oso zagian, erakunde publikoak dira, eta, azkenean dituzten edo urte askotan izan dituzten inertziak nolabait behartuta edo, eta atrebituko ginateke esatera, erakunde publikoa baino enpresak direla rol horietatik urrutiago daudenak. Pixkat aipatuko ditut rol horien zenbait ezaugarri, hor badituzue zerrenda ikus dezakezue, baina autonomia, azkenean importantea da, azkenean rol honetan nolabait iniziatiba hartzea eta probatzen joatea. Autonomia esaten dugunean ere importantea da, badugu eskema, gure ustez badugu funtzionatzeko eskema nahiko jakin bat, ez? Urtetan ikasi duguna, ez? Arazo bat dago, nik arazo hori aztertzen dut eta soluzio bat ematen diot, ez? Azkenean, transformazioaren ideian badago nolabait probatzearen eta esplorazioaren ideia oso sartuta, bai? Iniziatiba izan behar dugu, gauzak proposatzeko, probatu eta funtzionatzen ez badute ere, horiek aldatzeko gaitasuna izateko. Horrekin lotuta dago, adibidez, beste rol honen beste ezaugarri bat, eta da legitimizazioarena, da. Aldatzeko, aldaketa bat sustatu behar baldin badugu, nolabait beste eragileek ere, aitortu behar digute aldatzeko aukera hori.
bai, utzi behar digute aldaketa hori provokatzen. Hori, nahiko gauza igual simple izan daiteke, baina gure ustez administrazio publikoan edo enpresetan bada onartuta ez dagoen zerbait. Pixkat rol honen beste ezaugarri batzuk izango dira bestetik, zalantzarik gabe teknologia berriek izango dute protagonismo berezia, bestetik kapaz izan beharko dugu kontrajarriak dauden interesak edo manejatzeko. Azkenean aldaketa batean, bakoitzak gure interesak izango ditugu eta horiek kudeatzeko kapazidea izan beharko dute rol horretan jartzen direnak. Bestetik ikaskuntza izango da ere beste elementu importante bat. Ikaskuntza, hau da, prozesu hau irudikatzen badugu, ez dugu irudikatzen prozesu finalista bat bezala, baizik eta proba, esplorazioan eta ikaskuntzan oinarritutako prozesu bat bezala. Beste elementu batzuk, adibidez, neurketa izango dira, etengabeko neurketa beharko dugu ikusteko benetan prozesu hontan zer gertatzen ari den, zer aldatzen ari den, ondo ari geran, edo beste zerbait probatu behar dugu. Gai izan behar gera, eraldaketa bat sustatu nahi badugu, beste rol batean, gure burua beste rol batean kokatzen. Gure intuizioa da, eta bai gizarte erakundeak eta bai euskalgintzako nolabait eragileak badaudela rol horretatik gertuago, etengabe beraien burua berrasmatzen eman dutelako bidea. Aldiz, erakunde publikoak beste rol zurrunago bat jokatzen du gaur egun, eta gero bat egin behar du gaina erakunde publikoien prozedurek, edo prozedimentuek. Azkenean, naiz eta funtzionatzeko moduak aldatu, azkenean talke egiten dute funtzionatzeko modu horiek gero erakunde publikoek duten prozedurekin. Eta, enpresak, gure ustez, enpresak azkenean zailtasuna dituzte edo askok ez dute bere burua ikusten eraldaketako agente bezala, eta nolait oso ikuspegi, bere negozioetara begiratutako ikuspegia dute, ez dute ikusten nolait euskal transformazioaren eragile aktibo bezala, eta egia da bestalde beraien prozedurak ere, nolait beraien dedikazioak, kostuak, errentagarritasunak eta adierazleek ez dietela horretarako margina ematen. Elkarrekin aurrera egin behar baldin badugu, lidergo partekatua, konfiantza berrezkoa izango da, mensfidantzak alde batera utzi eta elkarrekin eraikitzea bezinbestean eman beharko da. Azken puntua baguneaz. Agirrelendakaria Zenterrek iraganeko euskal transformazioa aztertu zunean, lehen ere aipatu dut, baina gure ustez transformazioa bakarra izan zen. Naiz eta transformazioak elementu desberdinak izan zituen. Guk esaten dugunean, euskararen biziberritzearen transformazioa lotuta egon zen kooperatiba gintzarekin eta lotuta egon zen beste eremu batzuetan eman ziren aldaketekin. Balio batzuk konpartitu zielako, narratiba batzuk konpartitu zielako, eta konpartitu zen aldaketa posible izateko nolabait nahi hori, ez? Gure ustez, momentu hontan Euskal Herriak bizi duen egoeran, edo transformazioan, euskararen biziberritzea ez dago elementu zentral bezala. Gure intuizioa da momentu hontan euskara ez dagoela, naiz eta iniziatiba Euskaraldia bezalako eta bestelako iniziatibak badauden, ez du elementu zentrala nolait euskal gizartean, ez? Pandemiaren osteko eszenatoki honek aldiz, iruditzen zaigu izan dezakela, ekarri dezakela aukera bat, ez? Berrikuntza sozialaren inguruko mugimenduetan, eta, momentu egun hauetan, eta azken hilabetean eta etengabe, entzun dugu, nola izango den biharamona, ez? Pandemiaren osteko biharamona, ez? Eta egia da, ekarri duela astindu bat behintzat eskaeretan, beharretan, eta nolait etorkizuna begira izango ditugun erronketan, ez? Adibidez, ingurumenarekin lotuta, edo elikadura subirautzarekin lotuta, entzuten ditugu gero eta gehiago, ez? Nolait, bigarren planoa, edo beste plano batean zeuden batzuk, arlo batzuk edo agerian jarri direla, ez? Zer ekarri ezake honek, edo nola zergatikan ikusten dugu aukera gisa? Iruditzen zaigulako, nolait, eztabaida horietan, hasi gerala, plano askotan hasi garela irudikatzen
biharamona, bai? Eta biharamon hori diseinatzeko orduan, aukera bat izan daiteke biharamon hori euskeratik ere eta euskerarekin eraikitzeko. Zergatik, biharamon horretan, etengabe ari gehalako entzuten eta ikusten beharrezkoa dela, erronka global horiei, tokitik erantzutea. Gure ustez, tokitik erantzutean, derrigorrez eta ezinbestean euskeratik erantzutea eta euskera kontutan hartzea esan nahi du. Euskerari gabe, tokiko erantzuna, gure tokiko erantzunak ez duelako elementu bereizgarririk izango. Lortu behar dugu, etorkizuneko eztabaida horietan, euskera ere beste elementuekin batera, aldaketa klimatikoa, berdintasuna, beste elementuekin batera ere ondo kokatzen. Eta hori izango da, hori da planteatzen dugun erronka, ez? Eta planteatzen diogun, euskal gizarteari planteatzen diogun erronka, ea gai izango eta garen. Jon Sarasuari azpimarra jartzen eta aldi berean ere hortzemuga zabaltzen Leire Kantzio. Uinaldiak zer ekarriko digun aztertzeko beta jarraian hartuko dugu eta hortxe ibiliko gara. Zuekin batera, aldela, oraintxe esan didate, ia 200 lagun aritzaretela, hasi garen ezkeroztik, denbora guztian gurekin, 500 bat lagun izen emanda egotea ikeragarria iruditzen zitzaigun, bada hortxe, zuek zaudetela jakiteak, are poz handiagoa ematen digu aurrera egingo dugu, eta badakizue egitarauak alaxe dakarrelako ondoren izango dugula mainguruan aritzeko aukera. Seguru zuek ere makina bat azpimarra eta jaso dituzuela eta oharroiek guri helarazteko bideak gogoratuko dizkitzuet. 6-8-2-2-8-6-4 WhatsApp zenbakira zuen mezuak bidali, edo Twitterren ondoko traola erabili udaltop 12 zuzenean eta nahi izan eskero, posta elektronikoz ere udaltop@gmail.com. Bi eguneko udaltop prestatuta genuen eta halabeharrez egitaraua laburtu egin behar izan dugu. Ate zabalik ez, lehioa behintzat atondu dugu. Ez genuen inundik ere guztia galdu, galtzea nahi, zuek ere galtzea nahi, eta egitarauko beste elementu batzuk behintzat hartu ditugu. Eta hoien artean, Osasuna klubaren esperientzia ekarriko dugu. Osasuna berba, hitzetik hortzera dabilkigu egun hauetan, baino guk Osasunaren beste alde bat ere ekarri nahi izan dizugu. Oraingo honetan, Osasuna klubaren lantalde eta kideek erakutsiko digute euskara txertatzeko eta euskararen alde aurrera daramaten prozesuaren nundik norakoa. Beraz, berehalaxe labur ikusiko dugu, ekarpen interesgarria delakoan Osasunari begiratzeko beste modu bat ere ematen digulako. Bueno, gaur hasten da eta positibo ez, nik uste dut iniziatiba oso ona dela eta dakiguno gehitzeko eta ikesteko prest dauzenak bai entzuteko edo jasoteko gure ahotik eta nik uste dut iniziatiba egokixi dela. Euskaraz ere balorazioa egingo dugu, Bittor, 2019 urte honi amaiera emateko puntuak batzeko beste aukera bat etxean, ezta? Bai, hala da, ez. Horrela urtea borobildu egingo genuke, baina bai, etxean partidu bat daukagu, Arerio... Sari bat da, ez? Erreza izan da hasiera batetik, zen klubak argi utzi dit, baloratzen hauela. Kontratu berri honekin ez, 2 urte gehiago hemendik egotea, postasun handia ematen dit. Ni etxean geldituko naiz. Haupa gorritxoak, laster egongo gara guztiok batera. Que Osasuna es un club bilingüe tal y como está puesto en sus estatutos y por lo tanto, siempre que sea potenciarlo, siempre es bueno para todos.
Osasuna, zenbat aldiz, aipatu dugu hitz hori, azken bolada honetan beti gogoan izan beharrekoa eta orain are beharrezkoa. Bueno, Osasuna ere bada eta Osasuna klubeko kideek erakutsi digute, aspalditxo honetan egiten ari diren bidean aurrera pauso sendoak egiteko modua badagoela. Erakutsi nahi genizuen, leiho honetatik begiratu ere pixka bat horrantza begiratu egin nahi genuelako, eta orain iruditzen baldin bazaizu tartetxo bat egingo dugu. Egoera normal batean goiko solairura joango ginen, eza? Lasarte Horiako antzokian, antxe kafea eta kutizi batzuk izango genituelako goizerdian indarrak berritzeko. Tira, bakoitzak bere etxean egin beharko du, hartu katilua, hartu tartetxo bat eta 15 minutu barru itzuliko gara mahai inguruan lanaren munduari begirik kendu gabe, zuekin batera jarraituko dugulako udaltop honetan honegin eta laster arte.
Bueltan gara, kafea hartu eta gero, nork bere etxean, ohitura hau behintzat ez hartzen saiatuko gara, elkarrekin hartzearena beti askozaz ere gozagarriagoa delako. Eta zein kasutan, hemen gara bueltan, udal top berezi honen, bigarren atalari hasiera emateko. Nirekin ikusten duzue, oraingoan bai, elkarrekin gaude, mainguru deitzen diogu, maien ingurukoa delako hau, ikusten duzue, tartea behar bezala gordetzen ari gara, dena txukun-txukun, eta oso gustora, gainera. Mainguru honen inguruan elkartu zaizkigunak, adituak eta lagunak ere badirelako negurria hondian eta horrek ere dena goxoago egiten du. Lanaren munduari nondik eta nola heldu euskararen bizi berritzean ekarpena egin dezan. 3 lagun elkartu ditugu hemen, makina bat zarete bestaldean, eta maingurua benetan aberatsa izango da zuek ere parte hartzen baldin baduzue. Goizean zehar ere esan dizuegu, gogoratu, WhatsAppa erabili dezakezuela, audioz edo testuz zuen ekarpenak egiteko. Twitterren ere bagaude, traola udaltop 12 zuzenean, edo posta elektronikoaren bitartez, udaltop@gmail.com. Eta nirekin ditudan lagunak aurkeztuko dizkitzuet, aurkezpen askoren beharrik ez badute ere, Leire Okarantza, egunon. Egunon. Eskerrik asko Leire hemen izateagatik, gestio sozialeko arduraduna zara, Fagor taldean, hau da Kopretzi, Fagor Arrasate, Fagor Automotion, Fagor Ederland, Fagor Elektronika, Fagor Industrial eta Mondragon Assembly. Eta okerrezpanago Galbaian ere bai, danak sartu ditut. Zuzenbidean lizentziaduna, kooperatiben munduan ibilbide profesionalia osoa egina, Mondragon taldean eta emunen batzuk aipatzearren. Nola dira gauzak? Ari gara? Pixkanaka, martxan? Poliki. Oso ondo. Nere ondoan Bingen Zupiria, keixo Bingen. Egunon. Filosofia eta letratan lizentziaduna, garaiz oro hauetan oso erabilgarria, ez da? Zakitza. Ikasitakoa, behin. Komunikazioaren esparruan ibilbide luzea egina du, karreraren zatirik handiena behar bada horretan, ezagunena bai behintzat, erredaktore hasi, telebistan, erredaktore burua, eta gero Euskal Telebistako zuzendaria ere izan zen urte dezentez, baita deia egunkarikoa ere, eta komunikazio zerregin horietatik ere, bestelako arloak jorratu dituena, Eusko Jaurlaritzako prentsa bulegoan zuzendaria izan zen, Jose Antonio Arrantza lehendakariaren garaian, eta gaur egun, esan gabe doa, kultura eta hizkuntza politikako sailburua. Garai zoroak, baina benetan zoroak. Bai, eta jakin minez, jakin ezaz, eta jakin nahiez betetakoak. Asko dago, aztertzeko, haunitz gaien inguruan. Kike Amonarriz, plazerra da zu hemen izatea, egunon, eguerdi honi aia, esan behar dugu. Euskaltzalen topagunearen eta Galtzaundi Euskal Elkarteko lehendakaria, Topalabe taldeko kidea. Hori momentu honetako argazkia da, baina argazki dinamikoa egiten hasi ezkero, irudi sekuentzia bilatuko bagenu, bere jarduna eta ekarria jasona izan ezkero, oso atzera egin beharko genuke, eta oso bide emankor eta aberatsa. Tolosako gau eskoletan hasitakoa, ETB-ko karrera ere luzea eta ederra, ofizioz eta afizioz umorea beti landu izan duena, beraz, garai honetarako gure gizona zara. Bueno, ez dakit horrela den, baina gaur niretzat plazerra handia da, 2 hilabete eta gero, telebilera bat ez den, bilera erreal batean parte hartzea. Hori ja, gustu handiz, etorri netor. Lanaren munduari ekin behar diogu, hori da, aurtengo udaltopen fokoa eta mainguru honetan, hasteko eta behin orain arte jasotakoak, orain arte entzun ditugunak ekarriko ditugu, aurrera egin ala beste gai batzuk ere azalduko dira, baina Jon Sarasuak aipatu digun uinaldi honen zipristinak ekarri nahiko neskitzueke, hasteko eta behin. Berak egindako diagnostiko honen ertzak, nola baita esatearren. Eta lehendabizikoa, berak aipatu digu, eten handi bat dagoela, herri modura egiten ari garen inbertsioaren aprobetxamendua neurri batean bere muturrera eramaten ez duena. Hezkuntza
arloan egindako inbertsioaren parte handi bat galtzen dela, lanaren mundura txertatzen espaldin bada, indar beraz edo inbertsio gaitasun eta borondate beraz. Nola ikusten duzu, bat zatozte horrekin, Leire? Bai, zalantza barik, ez da. Guk ja Fagor taldeen ibilbide luzi daukagu arlo honetan lanien, baina bat gatoz ez, batez be azpimarratzerakoen eta Jonek aipatu dauen ideia ezberdinak apur bat borobiltzearren euskarak behar dauela lan munduen funtzio propio komunikatibo batzuk, ez da. Bere biziko dauela euskararen garapenerako eta iraunkortasunerako. Nik horrekin apur bat borobilduko nauke ideia, bai Fagorren iten gabitzen ibilbideekin eta bai Jonek injauen testuinguru horren azpimarra moduan. Aipatu du lanaren mundua masiboki erdalduna dela, Bingen. Zer iritzi duzu horretaz? Berak ere esana du oso heterogeneoa dela, baina azpimarra horretan jartzekotan nola ikusten? Nik esango nuke gizartea bera dela masiboki erdalduna, ez? Izan da evoluzio bat eta aldaketa bat badago, eta aldaketa hori nabariagoa da eta nabarmenagoa da denboraren perspektiba hartu ezkero. Baina hala ere, oraindik ere, euskararen mundura hurbildu ez diren pertsonak ezagutzen ez dutelako edo ulertzen ez dutelako lurralde guztietan gehiago dira euskararen mundura etorri direnak, baina. Eta hau ez da horrela gazteenen artean, hoiek hezkuntza sistemak euskaldundu dituelako, baina masiboki erdalduna da begiratzen badiogu hizkuntzaren transmisioari begiratzen badiogu 2016ko inkesta soziolinguistikoaren arabera, arabarretatik, 10 arabarretatik 9 familia erdaldunetan jaiotakoak ziren. Bizkaiaren kasuan portzentaje hori 80%koa da, eta Gipuzkoaren kasuan ia 60%koa. Eta begiratzen badugu, gure gizartean erantzukizunik handiena duten pertsonen adintarteak begiratzen baditugu, eta horiek izan daitezke 45-tik 60 bitartean dutenak, gutxi gora bera populazioaren 4,4 ordezkatzen dute. Eta horien artean ere euskara gaitasuna duten pertsonen portzentaia eta kopurua txikia da. Orduan, nik uste hona dela, abia puntu bezala, nondik abiatzen geren edo momentu honetan non gauden aintzat hartzea. Eta gainera, euskaldun hauen kokapena ere ez da homogeneoa, lurralde batzuetan euskara hitz egiteko gaitasuna duten pertsonen dentsitatea handiagoa da, eta beste batzuetan txikiagoa. Orduan, uste dut horrek erronka bat planteatzen digula arlo guztietarako eta baita ere lanaren eta ekonomiaren arlorako. Argazkiak oso laburretik hartzen ditugunean, gauza batzuk ikusten ditugunean, eta zabaltzen hasten garenean, ingurua bera ere agertzen zaigu, eta agian horrek ere argi pixka bat ematen digu, ez da? Edozein kasuetan, Kike, inbertsioaren galera posible aipatzen zuen Jonek. Maila batean herri modura egin dugun inbertsioak bere onena ematen ote duen, galdetzen zion bere buruari, edo etzula ematen esaten zuen. Nik uste hor badago oinarrizko galdera bat, eta zertarako ari gara euskalduntzen belaunaldi batean, gero espalin badute izango gutxienez euskaraz ere lan egiteko aukerarik. Nik uste hor dagoela oinarrizko galdera bat. Eta badagoela aurrenkera logiko bat ere. Gure hizkuntza normalizazio prozesuan, hezkuntzan jarri izan ditugu indarrik handienak, eta logikoa zen, aurrena euskaldunak behar dituzu, gero pertsona horiek euskaraz lan egingo balin badute, aurretik jakin egin behar dute. Orduan, aurrenkera honetan, normala da, nolabait, hasiera batean hezkuntzak hartzen indarrik handienak, eta gero ikusten da, lan mundurako jauzi hori eman beharra. Jauzi hori emateko, Bingenek esate zuen aritik, nik uste importantea dela ere, belaunaldien arteko arrakala hori oso aintzat hartzea. Eta orduan eben, bi frente ditugula, eta oso importanteak direna, bat, ardura daukagun belaunaldien artean, erdaldunenetako den gure belaunaldi honek, dauka ardura datorren belaunaldi berriari euskeraz egin ahal izateko baldintzak sortzeko. Nik uste hor, belaunaldi bezala. Eta baldintza horiek sortzea, nik uste oso garrantzitsua dela, eta alde horretatik, bai euskaldunei, baina baita erdaldunei ere, daukaten erantzukizun
eta lidergotza linguistikoa ikusatarazi behar diegu. Alegia, beraien ardura dela euskeraz jakin, ala ez jakin, datozen belaunaldi berri hoiei euskeraz lana egin dezaten eta egin ahal izan dezaten baldintza sortzea. Niretzat bada datu bat, Lanbidek egindako azkenengo 2 inkestetan errepikatu dena eta oso argigarria dena. Eta da, unibertsitatetik, Elkarte Autonomoko unibertsitateetatik atera diren promozioek ze hizkuntza erabiltzen dituzten lanetan. 2013an karrera bukatutakoei eta 2015an karrera bukatutakoei galdetu diete 3 urte pasa eta gero. Beren lanean, promozio berri horiek euskara erabiltzen duten ala ez. Pentsatu dezakezu eta ikusten nahi dienet, pentsatu dezatela, zenbatek erantzun ote du bere lanean euskara normaltasun handi xamarrarekin erabiltzen duela. 50% erabiltzen du normaltasun handi xamarrarekin euskara bere lanean. 2015ko inkestan 51% zen, 2018an 50%. Alegia, hortxe dabil. Alegia, inkorporatzen ari den belaunaldi gazte honek, administrazioan asko, osasungintzan asko, era honetako lanetan asko, baina horiek ja euskara ere erabiltzen dute beren ohiko lanetan. Horrek esan nahi du, baduzkagula aukerak eta oinarriak Jonek planteatzen duen jauzi hori emateko. Eta bukatzeko, ahaztu gabe hezkuntza. Alegia, hezkuntzan ere, erronka berriak sortzen ari zaizkigu. Eta horrela ikusi dugu, DBH bitik ateratzen dien ikasleen euskara maila oraindik ere nahiko mugatua dela, eta orduan ezin dugu ahaztu hezkuntza, eta hori elikatzen joan behar dugu. Migrazio berriak suposatzen duten erronka, edo COVID-aren krisiarekin ikusi dugun bezala, zenbat familia ardaldunetan euskararekiko kontaktua galdu den, eta horrek, oraindik ez dugu neurtu, baina horrek duzi genezake horratzerakada bat izango dela orduan. Bos nau ez, entzu bixetan jarraitu beharko gauke segurazki lanien, ez da? Batetik hezkuntzan eragiten, etorkizuneko profesionalak euskeraz jarduteko gaitasunakin etorri daitezen, bai unibertsitatetik, bai Lanbide Heziketatik, gure kasuen, arlo desberdinetatik, eta aldi berien lan mundua prest eduki behar dugu jente horrek euskeraz lan egiteko aukera eduki deixen, ez da. Nik galdetuko bagauke seguramente gaztien artien lan mundua irudikatzen dago gazteleraz, behar bada administrazioen ez, baina industrian edo enpresagintzan gaztelerakin lotzen da. Orduan gazte askok autua prestatzerak orduen, akademikoki prestatzerak orduen autua da edo inglesa edo gaztelera, ez da, lehen ezten daue, etorkizun baten profesionalki aukera gehiago eukiko dauen ikuspegiak, ez da. Hori aldatu beharra uste daukule, eta lan eremua prest egon behar dugu gazte euskaldun edo euskaraz garatutako gazte horrei aukera bat emateko, ez da. Bai entzun dugulako askotan, eta gure ibilbideen, gure kooperatibetan barne, ez da, promozio berrixek datozen neurrixen eta gaztiek inkorporatzen goietzen neurrixen, automatikoki joango dela lan mundua eraldatzen, ez da. Baina ikusten gabitz hori ez dela hola, eta guk prest egon bihule hartzen duen horrei aro eta lur egokixen duteko. Lehenengo hizketaldian Leirek niri oso interesgarria irutzi zaidan gauza bat esan. Eta da, hitz egin du funtzio komunikatiboaz. Nik uste dut oso gai klabea dela. Eta gainera posten naiz, enpresa mundutik datorren persona batek esatea. Zergatik, alegia, hizkuntzak izan litzake beste funtzio batzuk, afektiboak, simbolikoak, baina batez ere hizkuntza komunikazioa da. Eta komunikazio hori gabe ez du aurrera egingo ez euskararen, ez beste inongo hizkuntzaren normalkuntza prozesuak. Eta euskaldunen burutan euskarak funtzio berriak irabazi behar ditu. Arlo guztietan. Horrek bakarrik bermatuko du, gaitasuna dugun, hitz egiteko gaitasuna dugun euskaldunok erabiltzea, eta egiteko ez dutenek, baina ulertzekoa bai, horiek ere funtzioak hoiengan ere, azkenean norberaren buruan gertatzen den zerbait da, eta pertsonen arteko harremanean funtzioak irabaztea. Orduan, uste dut horrela ere ikusi behar dugula, lanaren eta ekonomiaren arlora euskararen erabilera zabaltzearen helburu hori. Euskarari funtzio komunikatibo berriak ematearen ikuspuntu hori oso uste dut azpimarratu ingo nuke. Batzutan pentsatu izan dugu zerbait berezko zat edo eman daiteken zerbait genuela esku artean, ezta?
prozesuaren hasieran eragin, hiztun gehiago sortu eta automatikoki hiztun horiek funtzio guztiekin, ingurune guztietan egingo zutela jauzi hori eta nabarmen entzuten dizuedanarengatik faktore askoz gehiago ere hartu behar dira kontuan, belaunaldien arteko jauzi hori ere prestatu beharra dago, prestigioa, iruditeria bera ere, ez da? Funtzioak garatzearekin batera, iruditeria bera ere, lanaren mundua zertan euskaldunik ez izanik ez dagoela, besteak beste ikusteraino. Jonek bota duen beste ideia bat behar bada, kazetari garen ontzat, titular modura eman daiteken horietako bat, ez da? Ze metafora oso argia erabili du, Guggenheim berri bat behar dugu. Hau ondo ulertu dedila. Esaten dugunean Guggenheim berri bat behar dugula. Guggenheimaren pareko apustua behar dela, esan du Jon Sarasuak, eta katea aipatu du estrategia eta ekintzak. Ekintzak estrategiaren alaba direla esan duelako. Zuen iritzia nahi nuke entzun honen inguruan. Beno, ni idearekin oso bat egiten du eta gainera hau izan da Topalabea taldean eta Jon tarteko dela asko eztabaidatu eta landu dugun ideia bat. Eta nik uste irudikatu nahi duena eta laizter gainera, hemendik 2 astetara kaleratuko da txostena eta txostenaren izenburua da berrindartu eta jauzi. Eta jauzi da justu izklabea hor, eta adierazi nahi genuena zen, momentu bat iritsiko da, nun, eta iruditzen zaigu iritsi dela, nun ja, apostu kolektibo handi bat egin behar den. Eta apostu kolektibo hori lotzen da, esango genuke aurreko txostenean zoru komunaz hitz egiten genuen arekin, lotzen da hemen hitz egiten den estatu itun moduko batekin, alegia, ez gara ari nolabait esateko gauza periferiko batetaz, gauza txiki batetaz, baizik eta salto batetaz. Gizarte betzela eman genezaken salto batetaz. Eta horrek apostu sendoa izatekotan behar du adostasun soziopolitiko zabal bat, horrek behar ditu baliabideak, behar du indar sozial bat, hortik mugimenduaren ideia hori, behar du indar bat, ilusio kolektibo bat, salto hori emateko. Iruditzen zaigu, Euskaraldiak horren lehen aprobak izan balio izan digula. Ikusteko, hemen apostu kolektibo bateratu, indartzu, ondo komunikatu bat egiten denen, horrek emaitza uste gabeko batzuk sortzen ditu. Goatzen naiz, udaltopen bertan Euskaraldiaren aurkezpena egin zenean, gero egin zen hitzen mapa bat, eta nola azaltzen ziren ilusioa, nola azaltzen zen apustua, nola azaltzen zen erronka. Jonek nik uste Guggenheim aipatzen duenean, edo tamaina, tamainaz, baina ez bakarrik tamaina kuantitatibo, baizik eta baita tamaina kualitatiboa ere. Eta nik uste hor egia da orain krisi honek hori ralentizatu ingo dula, aspektu kuantitatiboari dagokionez behintzat, baina uste dut gauza badela krisiaren ondorioz ralentizatzea edo baliabide gutxiago eta hori aurrikus genezake horrela izango diala epe batzuetan behintzat, hori da gauza bat, baina beste gauza da frenatzea edo norabide aldatzea. Eta nik uste hor daukagula guain urrengo urteetan importantea izango dela, ze hori ere aurrikusi ahal genezake, eta da krisiaren ondorioz hizkuntza normalizazio prozesuen kontrako indarrak indartu egingo direla. Eta diskurso horiek ere ahotsa goratu egingo dutela. Beraz, horren aurkako antigorputzak esatu zuen Jonek, horiek ere garatu behar ditugula, eta antigorputzik sendoenetako bat izango litzateke proiektu soziopolitikoki adostu eta ondo blindatutako bat. Berehala sartuko gara, oraingo egoeraren ertzak nolabait mahai gainera ekartzera, beti ere zailtasun, baina zuen iritzi ban eskatu nahi dizuet, metafora bada, baina metaforak baditu.
oinarri eta hankak eta behar bada hortik bere egokitasuna edo, nola ikusten duzuen? Bai, nik apur bat osatzearen, ez da, guretzako Fagorren ikuspuntutik, ez, apur bate arlo sozioekonomikue ardatz moduen, itun kolektibo eta herri proiektu baten babesepean planteatzie guretako oso garrantzitsua da, momentu honetan, ez? Apur bat, egin dugun ibilbide honen emaitza interesgarri bat, moduen definiruko nauke. Bai hor, igual, erpin edo ardatz berri bat sartzearen esango nauke, apur bat euskalgintzatik edo ez, euskararen biziberritzien diskurtso horretan segurazki arlo sozioekonomikora zuzendutako diskurtso edo narratiba berri bat beharko gaukela segurazki, ez da. Enpresa mundura zuzenduko dana, ez, zehartik oin, eukigeik ez, gizarte moduen, hezkuntzan egin dugun inbertsioa, eta oin lan mundurako jauzi hori, baina behar dugu zerbait enpresak erakarriko dituena honetara, ez da, arrazoi bat horretarako, beste bat gehiago esan nahi dutez, besterik ez daukaguleko, ez da, baina uste dut egokitutako diskurtso baten beharra daukagule. Eta hori profesionaltasunetik egin behar dugula, ez? Enpresak ezagututa, negozioak ezagututa, arlo desberdinak da, arlo sozioekonomikoen, industria dala, kontsumo dala, zerbitzuak dala, pur bat, danetara egokitutako narratiba berri bat beharko gokela. Eta usteot, momentu honetan, abagunea emuten mauzku kontestuak, arlo sozioekonomikoan bezabaltze jakura momentu honetan abagune bat, ez da, eta gero igual aurrera komentako zein dara abagune hori. Jonek planteatzen duena metafora bat da, ezta? Eta hori da, adibideak jartzen direnean bezala, askotan adibideari buruz eztabaidan bukatzen dugu, eta orduan zeukan zentzu metaforikoa ondatzen dugu, ezta? Eta, ez nuke nahi, gustatuko litzaidake egin behar duguna eginda, Guggenheimek arlo batzuetan izan duen arrakasta edukitzea, baina ez nuke nahi egitera guazen honek, Guggenheimek bere jatorrian izan zuen zalaparta eta bortizkeria edukitzea. Baina ez dut gehiago sakonduko metaforan. Erosten diot Joni, plazerrez, irudia eta irudiarekin geratuko naiz. Ze gainera, gaur uste dut, martxoaren 14 arte, nola esango nuke, balio positiboak dituen ikurrik bada edo irudi bada. Nik barkatuko didazu, baina oso egoera berezian nator mai inguru honetara. Bilebete daramatzat krisi gabinete batean sartuta, eta gauza askori buruz gogoeta egitea kosta egite zait. Oso ikututa nago, eta oso atrapatuta sentitzen naiz bizi dugun egoera honetan. Eta nik ez dakit, uste dut, oraindik sumatzen ez dugun errealitate batean gaudela. Uste dut bilebete hauetan bizi izan dugunak eta oraindik bizi beharko dugunak ez dugula ikusten uzten zer aterako dan eta zer irten leiken hemendik. Eta nik nire beldurrak baditut. Nik gogoan daukat martxoaren hasieran egin izan bagenu mainguru hau, orduan ze gai geneuzkan mai gainean. Zen non zauden lehentasunak. Hau zen sektore batzuentzako lehentasun bat. Eta honen gainetik hitz egiten gendun ekonomiaren da bizitzaren digitalizazioaz. Eta oso modu bortitzean hitz egin gendun iraunkortasunaz, sostenibilidadeaz, ingurugiroa zaintzeaz, aldaketa klimatikoaz. Horiek ziren gero berdintasunaren kontua hortzegon, eta gure testu inguruarena ere bai, ez? Europak zer paper zeukan, zer etzeukan, horiek mai gainean geneuzkan martxoaren hasieran. 2 hilabete geroago 3 kontu bakarrik daude. Bata da osasuna. Bigarrena da edadeko pertsonen zaintza. Eta hirugarrena da ekonomia. Eta datozen 2 hilabeteak pasatuta ze panorama eta ze eszenario aurkituko dugun ni ez naiz kapaz imaginatzeko. Orduan, seguruna datozen hilabeteetan, eta giro politikoa ere danadalako, oso eztabaida sutsuak izango ditugu, baina uste dut ez daukagula, nik behintzat ez daukat, perspektibarik jakiteko zer dagon
eskutatuta eta noragoa zen. Orduan, dana dela, iruditzen zait, apustuak apustu izan behar dutela, eta gaitasuna izan behar dugula helmugak eta helburuak ez hazteko, eta naiz eta bide batzuetan malgutasunez, eta Jonek bere hitzaldian dioan bezala alde batera jarrita erauntziari edo uholdeari pasatzen utzi, ez haztu, non gauden, nora egin zen, non daukagun helburua, eta asmatu egin beharreko bidearekin. Prozesuak direlako, epe laburrak egia da ez laino bat, alako pareta bat ere, jartzerainoko aldaketa ekarri digula, ez da? Nik igual gehitzearen gure errealitate propio hori dalako momentu honetan, industria talde kooperatibo egare eta gure egoera momentu honetan beda, ez euskera bakarri lainopean geratu dela, baizik eta ekonomia dagoela lainopean, ez da. Baina argituko da, ez da, eta krisialdi gogorra hauek jasantu urte asko ez diela gure kasuen behintzat, ez da. Eta argitzen da, gero. Eta apur bat, egoera honi dagokionez irakurketa lehentasunak agendetan garbi dago, ez momentu honetan nundazen, eta enpresa arluen baite, ez da. Baina aldi berien, eta hau ez da nik aipatzen dutelako, adituek esaten dago, ez da, etorkizunera begira beste paradigma baten jarri beharra aukiko, ez da, zuk aipatu duzu ze gai geneuken pandemiaren aurretik agendan lehentasunetan, ez da, eta gai guzti horreitan zela posizionatze garen etorkizunera begira segurazki garrantzitsu izango da. Orduan, momentu baten, gaur egun, lehentasun batzuk ditugun arren gure agendetan beste batzuk ezingo ditugu ahaztu, eta segurazki hizkuntzai behor bere lekua aitortu beharko zago, ezta. Epiek izango die desberdinak segurazki beste abiadura baten garatu biko ditu proiektu batzuk, baina gai batzuk ezingo ditugu gure agendatik desapareziru, uste. Bai, eta nik uste, aipatzen duzuen bezala, ziurgabetasun egoera batean gaude, eta horrek denok harrapatzen gaitu, eta egia da, aurtengoa ikusten dugula erabatera, baina datorren urtean zer etor dakiguken, inork ez dakigula, euskalgintzatik ere, eta aurreko krisiaren ondorioak pixate, ondorio horietatik ateratzen ari zenean derrepente hau etorri da, baina aurrera begira nik uste bi eszenario bezala ikusi ditut egun hauetan ere, eta aipatu nahi dituzke batetik, iruditzen zait urte hauetan sakondu den eta eraiki den elkarlan giro hori ere ikusi dugula. Eta euskalgintzatik, egia da, erakundetan euskararen ardura duten, bai arduradunen eta teknikarien aldetik, jaso dugula babes bat, bai maila personalian eta bai maila kolektiboan, eta ikusi dugu euskalgintza zaindu dela. Eta hor, ikusi dugu nolabait, elkarlan hori sendua dela, eta hor badagoela oinarri indartsu bat, Jonek bere txostenean aipatzen duen horri ekiteko eta aurrera egiteko. Baina aldi berean ere ikusi dugu, hainbat erakundetan, hainbat gizarte eragiletan, zein errez, esango genuke, utzi diren hizkuntza politikak alde batera, zein errez jordan erdera hutsaz egitera, kasu batzuetan erakurri dugu, badijoak izu erderazkoa eta euskarakoa etorriko da, eta atorren astean, itzultzaile neuronala hor daukagun garai hauetan, ez dela itzulpenak egin behar dela, eta horren esatezu, Jontxo, hemen ematen zuen zenbait kasutan erdigunera aldeko urrats batzuk ematen ari ginela, baina zein errez galdu dugun posizioa eta neurri batean periferizatu garen. Eta iruditzen zait, guain leherek esatzen zuen bezala hortan ere, importantea izango dela, jakinik urte oso zailak etorriko zaizkigula, baina norabidea eta kasu batzuetan albora egin beharko dugu, Jonek esatzen duen bezala, baina helburua ongi markatuta egitea eta esango nuke gehiago gainera. Eta inoiz baino, garrantzitsuagoa eta ezinbestekoagoa izango dela, oinarri komun horiek elkarrekin lantzea eta konplizidadeak saretzea. Ze beharko ditugu horiek eta beste asko. Eta horrekin batera, lehen leirek aipatutako gauzatera eta importantea, diskursoen lanketa. Bai, ekonomia munduari begira, baina baita ere gizarte osoari begira. Oinarriak ere aldatu edo aldarazi egin dituelako egoera honek. 3 fase baleude, eta ez dakit badauden, baina 3 fase baleude, momentu honetan iraun,
epe ertainera aldatu, gauz asko aldatu egin beharko ditugulako, eta epe luzera dena delakoa normaltzen denean ura garatu. Zer egin beharko genuke momentu honetan, iraun fasean gaudelarik? Momentu honetan, aipatzen zenuen kontuz, aurrera egindakoa ez dadin galdu, atzera egin ez dezagun, zer egin beharko nuke euskalgintzak? Iraun fase honetan, zer egin dezakegu? Nahi ez badugu begien bistatik galdu, lan ere munduan egin beharreko apustua. Ze aukera dugu? Bueno, nik uste dut, eta bat nator Kekek esan duenarekin, krisialdia oso berezia izan da, eta agerian utzi ditu indargune batzuk, eta utzi ditu agerian baita ere ahuldade batzuk, ezta. Tentazioa daukat aurretik izan ditugun beste krisialdi batzuekin konparatzeko. Gu bilok zarragoa dara, zuek baina. Ez du aitortuko. 60 urtetaragoaz, diok. Eta guri behintzat tokatu zizkigu, uste dut lehenengo tokatu zizkigula galtzamotxetan ibiltzen ginela petrolioaren krisia eta horren ondoren etorri zena, 75-etik 83a. 83an Bilboko uholdiak eta Gipuzkoako hainbat herritan ere izan zirenak, autogobernua sortu berri. Gero, adibidez, nik gogoan daukat era berean 2008ko krisialdia, oso bortitza izan zelako, eta orain zure arte etorri dena, eta orain COVID-arena, ezta? Eta beste batzuk ere izan dira txikiagoak. Nik uste dut, atzera begiratzeak laguntzen duela perspektiba hartzen. Nik uste dut, Euskararen egoera eta Euskararen normalizazioaren egoera 2008an ez dela, zorionez, 1983an uholdeak izan zirenean ezagutu genduna, eta esango nuke ez dela ere 2008koa. Ateratzen, Kikek esan du, zulotik ateratzen ari ginen larrapatu gaitu krisialdi honek, baina adibidez, hemen komunikazioaren munduko gara eta zehazu leirek erabiltzen eredu hori. 83an apenas zegoen euskal edabiderik, eta edabideetan edozein edadetako personarik ere ez geneukan, aditurik ez geneukan gaitasunez eta patxadaz gertatzen ari zena hitz egiteko. 2008koan deskubritu genituen personaje batzuk, ez dakit, nik 83an batzuk jaio gabe zauden edo formatu gabe zauden. Eta orain, COVID-aren krisialdi honetan, lehendik zetozen zientzialari batzuk entzun ditugu, euskaraz bikain hitz egiten, baina baita berriagoak ere, orain arte Basaras Andrea daukat gogoan. Edo NASAn ikerketan dabilen Aspe. Barakaldoko gazte bat, 87an jaioa. Bueno, behin ere uki ez duguna daukago. Gauza askok jarraitzen dute erronka izaten. Orduan, nik uste dut honek erakusten dula etengabe jarraitudan bide baten emaitza. Eta uste dut honek behartzen gaituela etengabe bide batzutan jorratzen jarraitzera. Uste dut nahita eskoa dela, Kikek aipatu ditu lehen, sumatu ditugu, susmatzen genituen, eta orain gorri-gorri ikusi ditugun hezkuntzaren munduko arrakala batzuk. Horiek ezin gara deskuidatu, hor dago oinarria. Eta gero ikusi dugu, Euskaldunik ez dagoen tokietan oso zaila dela euskarazko komunikazioa. Eta horiz, horren atzean erabaki politikoak daude, horren atzean generazio kontuak daude, baina nik uste dut guzti honek erakusten digula irauteko non ezin dugun utz egin, eta etorkizunari begira non estutu behar dugun, eta zer bultzatu behar dugun, horrena etorriko da beste krisiren bat, eta harrek ere hobetu harrapatu baitzen, ez da? Ados, bai, eta ariketa interesgarri beti abiatzera etorkizunera begire eta daukun mutxunetaz eta aprobatu hobetzekoetan, ez da? Baina egindako ibilbidea balitxuen jarti beti da ariketa interesgarri Fagortaldien azkenengo hausnarketa estrategikoen gaunin hori zen zen, baina kontziente gara zer lortu duen? Bai, egixe da, ez da, abia puntu horretatik abiatu behar gara. Baina segurazki aurrera begirako urratsak emuteko lanien bebai jarri behar gara, ez da? Eta horretarako bihar bada, badakigu seguramente arlo honetan eta beste batzutan, ez? Ez dakizela esan, ez? Sukalde lanak egiten joaten, momentu baten, ez? Jauzi hori ja plazaratzeko, ariketa bat inda eukiteko, ez? Bestela, egoera normalizatu batera iristera itxaroten baldin bagazbe, hor ja, eguneroko zurrunbilo jatera ditu eta gero zaila da dinamika
ezberdinak esartzi, ez? Orduan, bueno, momentu honek be aprobetxatu behar ditugula uste dute ariketa batzukin, eta, bueno, zoru komun, aman komun horrei etekin atarateko momentu honetan. Eta etxeko lanak ere nun dauzkagun hori. Nik uste honek ere agerian utzi izkiula, ez? Eta bingenek aipatzen, komunikabideetatik atoz, eta hauetan ikusi ditugu bapatean uste ez genituen indargune batzuk, eta ahulgune batzuk ere oso agerian gelditu dira. Euskarazko komunikabide askok inoizko audientziarik handienak lortu dituzte. Eta weben bidez, eta gero publizitate jaitsi dira, eta hor daukagu, sektorea oso larrituta, publizitate sarrerak jaitsi direnez, batzuen iraunkortasuna ere zalantzan dagoelako. Gero, nik esate baterako, sufritu egiten dut, eta min ematen dit, ETV baten datuak eta ikusten ditu denean, eta esate kauen aletzen. Hemen etxeko lan batzuk ere baditugu egitekoa, eta etxeko lan sakonak ere. Eta horre ere ikusi hori, horrelakoak atera zaizkigu ere, bai gainera. Eta euskalgintzari dagokionez ere, iruditzen zait, etxeko lanak honek ere suposatzen dizkigula. Eta nola gauden antolatuta, gure baliabideen optimizazioaren bila joan beharko dugu, bikoizketak hori guztiak handitu beharko dugu, eta iruditzen zait, euskalgintzan gabiltzan okere, askoz ere, bateratasun handiago bat lortu beharko dugula, itzen beharko dugula elkarrekin desente, ze ditugun indar guztiak beharko ditugu, eta ezin dugu ere, batzuetan gertatu izan du bezala, edo barneka tramilatan eta ebilez, iruditzen zait, hemendik ere euskalgintza indartuago atorako balin bada, diagnostiko komun bat egin behar dugula, eta bai gizartetik eta bai erakundekin batera, akordio baten ikuspegi adostu baten bila joan beharko genukela. Akordio hitza aipatu duzu, Jonek egindako errepaso honetan, behin da berriz aipatu da, eta ekarri nahi nizueke, indarguneak, ahulguneak, elkarrekin lehendik jorratu diren, eta honetan egindako aurrera pausuen artean konplizidadeak ere aipatu dituzu, Kike, konplizitatearen ehundura honetan, aurrera egingo badugu eta estrategikoki begien bistetatik galduko ez badugu, elkarrekin egin beharra aldarrikatu du argi eta garbi Jonek. Nola ikusten duzuen? Berriz ere honetan zaila da, une honetako egoeratik aldentzea, eta gogoeta ia eterio bat egitea, galdetuko banizu banan-banan, adostasunaren aldekoak zaretela, lepoa jokatzen du. Orain, guazen ikustera, zer aukera dagoen momentu honetan gauden egoeran gaudelarik. Ni hemen zen dezagun politikaren ordezkari bezala nago eta ikuspegi politikotik erantzungo diot galderari. Jonek, behin baino gehiagotan esaten du, bai itzaldi honetan, baita lehenago ere, gaur badauzkagula datuak eta badaukagula perspektiba euskararen normalizazioaren errelatu bat egiteko. Errelatu bat baino gehiago egonda, baino bere ustez, eta ni bat nator horretan, badira elementu batzuk komunak direnak diskursoetan. Jonek aipatzen du behin baino gehiagotan adostasunaren beharra. Eta nik uste dut kontzeptu bezala, eztabaida dela, danok etorriko garela bat, adostasunarekin. Berriz ere atzera begiratuko dut. Nik uste dut gure hizkuntzaren euskararen normalizazio prozesuak erakusten du, adostasunak handienak izan diren tokietan izan duela aurrerakadarik handiena hizkuntzaren normalizazioak. Eta adostasun horiek epelen edo ahulen egon diren tokietan, berantetzita dator edo atzenduta dator. Orduan, horrek uste dut ematen digula pista bat nondik nora jo behar dagoen. Eta liberean esaten digu adostasun horiek oso errez apurtzen direla. Adostasunekin jarraituta esango nuke Jonek planteatzen du familia politiko abertzaleen arteko adostasun bat. Oso momentu komplikatu da horri erantzuteko. Batetik gauden giro politikoan gaude. Baina lehengo batean, gara egunkariaren zuzendariak idatzi zuen artikulu batean hitz egiten zuen Euskal Gerra hotzaz edo Euskal Guda hotzaz. Eta, oraindik zauriak bizirik dauzkagu politikan eta askotan kosta egiten da.
ostasun hori gainditzea, eta hori egunen batean etorri berko du horrek ere, baina uste dut oraindik ez dela iritsi. Hala ere, esango nuke, hori egitura politikoi dagokionez, berriz ere Jon aipatuko dut, Jonek esaten dut danera la politika, uste dut hizkuntzaren arloan urte hauetan egin duguna ere politika dela, politikarekin lotutako hizkuntza, baina hizkuntzarekin lotutako politika batez ere, eta zentzu horretan, hainbat adostasun lortu dira, azken urte hauetan, erakundeen artean, erakunde eta gizarte ordezkarien artean, eta dudarik gabe horrek egitura politikoak egiten dutela bide bat markatzen du. Eta gero, adostasunen kontu honekin diskursoa borobiltzeko esango nuke, adostasunak aruntzago jaun behar dutela. Edabideena, ikaskuntzarena edo ikastolena, edo gaur eremu sozioekonomikoko kontu hau, ezin izke izan Euskaldun batzuen adostasunean bukatuko diren akordioak. Adostasun zabalagoak behar dituzte. Ze bestela izango dira Euskaldunen arteko adostasunak. Edo Euskal Hiztunen artekoak. Edo Euskal Hiztun batzuen artekoak. Zabaldu egin behar da. Arna sartzeko zenbat eta oxigeno eta ekosistema zabalago eta osasungarriagoa, hobe, beire nola ikusten duzu? Ados, eta bingenek aipatu dagoen azkenengo ideia horretatik tireka igual, ez da, Euskaldunen, ere Euskal Hiztunon arteko itun bat ez izateko abia puntu horretatik, ez da, ados, nau kolektibo zuena izan behar dago, ez da. Eta hori da apur bat guk gure ibilbidean ikasi duguna bera, ez da. Kohesiorako, kolektiboaren kohesiorako ariketa bat izan behar dagoela, eta elkarbizitza linguistikorako ariketa bat, bai? Eta ustot, Euskaraldiak horretarako perspektiba emun dagoela, baita, ez da? Berdintasunetik egindako ariketa badala, ez da? Ez dala bakarrik Euskaldunok presgaz eta Euskal Hiztun berrixek edo oraindik gerturatu ez dien horrek egiteko daukien ariketa badala, ez da? Euskaldunok egiteko daukun ariketa badala, baita, ez da? Eta nik bi kontzeptu horrek azpimarratuko nituke. Baita, nik horri erantzingo nioke erabiltzen duen ere pixa mugimenduaren kontzeptua ere, eta azkenian mugimenduaz hitz egiten duen ere, bada, mugimendu bezala, nik uste irudikatzen dela, azkenian, trinkotze sozial bat, helburu eta ilusio baten inguruan, ez? Eta behar bada, hemen aurrera begirako oinarri horiek edukizkoak izan behar dutena, zen nik uste hemen ere bereizketa batean behar da, ez? Batzuetan adostasuna berez ez da ona. Adostasuna da, baina azkenean metodo bada. Nik hemen adostasunen inguruan hitz egiten dugunean, ari gara hitz egiten edukizko adostasun batzuk programatikoak esango genukena. Eta gainera esango nuke epe ertain bati begirakoak ere izan beharko luketenak. Eta nola baita esateko, orain dela 30-40 urte ontzan adostasun sozial bat, irudikatu zuena, handik 20-30 urtetana, elkarte autonomoan behintzat, gazte guztiek euskara jakingo zutela. Eta hori izan, oso oinarrizkoa, baina oso sakona eta oso indartsua. Eta nik uste eta alor sozioekonomikoa zari garen, ez da, nik erantziko nuke baita eremu ez formalaren inguruan, eta iruditzen zait posible dela adostasun zabal hori eta zabalago hori ere izan daitekela, zate hemendik 30 urtetara, gaur egun ja, nahikoa euskaldunduta dagoen belaunaldi honek euskaraz ere lan egin dezakeela, lan egin dezan nahi aldugu, gutxien ez euskara ere erabili dezan familietan eta transmititu dezan, nahi aldugu belaunaldi hauei eskainiko zaizkien zerbitzu eta produktuak ere euskaraz izan daitezen nagusiki, nik uste oinarrizko adostasun batzuk lortu daitezkela punturik nagusienetan. Eta gero, adostasunak ez du esan nahi, eta hori azpimarratu nahiko nuke, ze batzuetan ez da bai da falta, ez, adostasunak exigitzen du ez da bai da. Beste historia da, konfrontazioa. Nik uste ulertzen ditugula terminoa. Eta asuntoa da, adostasun horrek izan behar du, ikuspegi diferenteak ez da bai datuko diren gune bat. Ontxo. Behar du gainera, hizkuntza normalizazio prozesuatek ez da bai da konstantea behar du. Ikuspegi diferenteak eta horrek ez du esan nahi, kolpeka bukatu behar du. Ez da gutxi horrek, ere. Adostasuna beti aldarrikatzen da eta ondoan falta izaten zaio adostea desadostasunak nola kudeatuko ditugun. Eta batzutan hori ere metodologikoki lagungarria izaten da. Aipatu duzu adostasun marko hori bisioa ere izan litekena,
Bisioa, estrategia eta ekintza. Ausartuko gara, hortik bisiotik arago ze estrategia eta ze ekintza izan litezke, momentu honetan, gogoetarako benipein aurrera egiteko modua eskain dezaketenak, bisio horretan ados egongo garela uste izan da, lanaren munduak duen zentralitateaz jabetu eta hizkuntzaren biziberritze, transmisio eta indartze prozesuan ere jokatzen duen rolaz ohartuta, bisio hori baldin bada, estrategia eta ekintzak norantz, nire. Nik ez dakit hainbeste xeetzera lioko garen momentu honetan, baina nik ideia bat begoren auke mai honetan konpartitzi, eta lehen aurreratu dut, arlo sozioekonomikoa seguramente etorkizuneko paradigma berri baten aurrean kokatzen dela momentu honetan, iraunkortasunetik hor ikusi dut, bebai, eta leire aurkeztu dau, garapen iraunkorrerako helburuen mapa, eta segurazki arlo sozioekonomikoek ariketa badauko egiteko helburu horiekiko, bidenek aipatu da online ingurumena, berdintasuna, arlo desberdinak dauko eta erronka desberdinak gizarte bezala mundu mailan, eta leirek aipatu dau bere aurkezpenaren bukaeran, herri bezala erronka horrekiko tokikotasunetik egingo ariketan gure bereizgarrixe hizkuntza izango dela, eta hori elementu kudeatzaile moduen kontutan hartu beharko dugula. Orduan, uste dut, arlo sozioekonomikora, enpresara, bideratutako gure diskurso misio horretan, mapa horretan kokatu behar dugula hizkuntza, eta beste elementuekin batera kudeatzen asmatu behar dugula, bere lekuen hizkuntzari, eta hori kudeatzen asmatu behar. Hori misio moduen. Badator, zure gogoetarekin kutxa ekogunetik itxasola izolak egin digun ekarpena, eta berak dio zeharkako beste lerro batzuekin batera, berdintasuna ingurumenaren babesa, eta bara aipatzen ditu berak, eta hori bai, galdetzen du zein litzateken horretarako modurik egokiena, nola txertatu balden hori guztia, ezta? Transversalitatea beti izaten da hitz magikoa eta alda berean buruko min handia kudeatzeko orduan. Baina nik uste dut egon behikela, abagune baten momentu honetan diskurso hori eraikitzeko, eta hor hizkuntzari leku egoki bat emuteko enpresa mundura hori zabaldu eta zuzentzeko. Beni, guztiz da, iruditzen zait horri buelta asko eman behar dizkigula. Hemen lehentasun premiazko batzuk, osasuna etorriko da, lana ere horre hongo da, eta orduan, euskalgintzak eta euskararen berreskuratze prozesuak bat egin behar dute, eta oso empatiatik uste dut egin behar dugula lana, uste dut elkartasunetik egin behar dugula lana, eta balio horiek ere, ni uste balio horiek ja oso txertatuta daudela euskalgintzaren ADN-ean, baina orain asmatu behar dugula ere kanporatzen. Eta iruditzen zait, adibide politiak ere izan ditugula, bola honetan. Hainbat babesareetatik ere, egon da, familia euskararekin kontakturik ez zuten gehienak migrante familiekiko laguntza bat eta laguntza eta elkartasun horretan ere aurrak euskararekin kontakturik galdu ez ezaten maikin bideak ere saiatu dira. Iruditzen zait, komertzio txikiaren berpiztearen inguruan euskalgintzak ere bere laguntza eman dezakela eta azken batean da tokiko dendetan erosteak ere errazten du euskaraz erostea. Aipatuko ez dudan eta denok buruan daukagun marka global importante batek ez dizkigu zerbitzuak euskaraz emango, ez dakit emango dizkigun epe mozera, baina iruditzen zait askoz importanteago dara gure sare sozial gertuko hori lantzea, eta hori euskararen berreskuratzearekin eta erabilerarekin ere lotzea. Eta iruditzen zait industrietan ere badagoela olako zeozer, ez? Euren aste honetan irakurtzen nion Salas edo ekonomilari kataluniar bati, nola aipatzen zuen, orain gertatuko zaigu, eta nik uste denok ikusi dugula, gure sare teknologikoa indartu behar dugula, eta gure industria sarea indartu behar dugula, derrigorrezkoa zezigun produktu eta teknologia horiek ere bertatik bideratu eta sortualizateko. Eta Txinara joan ziren enpresa batzuk, segurazki, berriro ere karri beharko ditugula eta produktuak hemen egin. Eta iruditzen zait horrek diskurso hori bat egin daitekeela gure diskursoarekin. Eta egia da, euskalgintzak egokitu behar duela bere diskursoaren ekonomia mundura joateko. Ezin dugu bi planotan mugitzen garelako.
Eta gero herritarrekiko alduntzea, herritarrekiko iritzi soziala ere elikatu beharko dugula, eta hori badala euskalgintzaren lanetako bat, herrietako aktibazioa elikatzea, baina baita ere, diskurso soziala ere elikatzea, etorriko zaizkigun garai hauetan. Eta horretarako kontzeptu hauek ezinbestekoak izango dira. Bueno, eremu sozioekonomikoa sari garela tresna bat dugu eskuartean. Jaurlaritzak bere gobernu batzordean onartutakoa eta hainbat eragilerekin adostutakoa, plan estrategiko bat. Eta horrena, paradoja bat azpimarratu nahiko nuke. Plan hori egin genuenean eta onartu genuenean, errealidade sozioekonomiko bat geneukan. Adibidez, planean jartzen den helburuetako bat da merkataritzaren arloan eragitea. Ez dakigu nolakoa izango da merkataritzaren arloan, hau pasatzen denean, eta denborazkoan ez da pasako, aurkituko dugun errealitatera. Horrek esan nahi du, helburuak jarraituko duela izaten nola eragingo diogun merkataritzari, gure hurbileko merkataritzari, baina seguruna paisaia eta argazkia aldatuta egongo da, eta orduan egokitzen jagin beharko dugu. Bestetik, nik uste dut, arlo sozioekonomikoa hitz egiten dugunean, lan eta ekonomiaren arloa hitz egiten dugunean, ikuspegi zabalago bat eduki behar dugula. Eremu sozioekonomikoa ez da bakarrik ekonomia jardunetan dagoen lana mundu pribatuan. Hori baino zabalagoa da. Hezkuntzako irakasleak langileak dira eta berain lan mundua, hezkuntzan egon arren, lan mundu bat da, eta gainera sozioekonomikoa da. Administrazioko langileen kasuan igual. Administrazioari lotutako zerbitzu kasu askoren kasuan berdin. Eta uste dut, ikuspegi oso hau eduki behar dugula. Aurrera begira, guk, eta guk esaten dugunean, esan nahi dut, Euskal Administrazioek, dagoena administrazioetan, konpromiso batzuk eta eginkizun batzuk atera behar ditugu aurrera. Orain dela 30 urteko administrazioan, eta administrazioa bere orokortasunean hartuko dut, Jaurlaritza, Aldundiak eta Udalmaila, euskaraz zerbait egiteko gaitasuna zuten biharginak edo langileak 20% inguru ziren. 2018ko datuen arabera 71% dira, 10-etik 7 dira. Orduan uste dut, erakundeetako ordezkari politikoek eginkizun garrantzitsu bat daukatela benetan, 71% horrek euskeraz ere lan egin dezan. Ze uste dut, ez da bakarrik funtzio publikora sartzeko hizkuntza eskakizunak jartzea edo sartzea, uste dut, izan daitekela eta izan beharko lukera eredugarri administrazioek bere funtzionamentuan mundu pribatuari begira. Eta orduan, hezkuntzan gertatu da bezala, eta oraindik seguru badagoela asko egiteko, baina hezkuntzaren munduan bertako langileentzat euskara lan hizkuntza bada. Administrazioan hori oraindik ez dugu lortu. Lortu beharko dugu gure lan prozedurak euskaratzea. Lortu beharko dugu testugintzan euskarak presentzia handiagoa edukitzea eta ez bakarrik eskubideak bermatzea. Orduan uste dut, hauteskundeak izango dira, uztailean edo irailean edo izan behar dutenean, baina datorren ateratzen den legebiltzar horrek eta gobernu berri horrek 4 urteko proposamen bat egin beharko du, eta hor, uste dut, erantzukizun politikoa daukatenek konpromisoak hartu beharko dituztela, mahai gainean geratu diran plan estrategiko hauek garatzeko. Administraziotik eta administrazioan, eta administraziotik eta sare sozioekonomikoari begira. Berri horretara begira. Eta uste dut, balore handi bat daukala adostutako eta Jaurlaritzan onartutako plangintza estrategikoak. Eta da, oso errealista dela. Eta bere oinarriak ditu abian dauden zenbait tresna eta programatan. Eta jarri du helburu bezala programa horiek lantzea eta horiek aberazten eta osatzen joatea nolabaitek gizartean eragiteko. Beraz, uste dut, neurri batean marraztuta dauzkagula egin beharreko etxeko lan horiek, eta orain falta dena da horri bultzada bat ematea kontestuta egoera berri honetan.
egoera berri. Luzatu egin naiz, barkatu. Lasai egon. Biok ondo ezagutzen duzu eta eskatu nahi dizuet, labur bada ere, ze berehala ja publikoaren galderei lekua egin nahi diet, baina iritzia bai eskatu nahi dizueke, biok ezagutzen duzuelako. Nik plana gainetik ezagutzen dut, baina egia da ezagutu genunean, baita administrazio barruko erabilera dekretua eta ezagutu genituen, jontxo, hemen ja badago aurrera pauso sendo bat. Eta nik uste hori oso baloratzekoa dela. Eta neurri horretan, horri ikusten ziela, ze aukera genituen ere aurrera pausoiak emateko. Guain, pentsatzen dut, hor, ralentizazio bat gertatu daiteke, baina gauza da, ralentizazioa eta beste da norabide aldaketa. Eta uste hor, ahal dugun neurrietan, epe bat izan daitekela ere, esperimentatzeko, ikusteko gauzak aurrera egiteko eta oinarria jartzeko, gero ikusten dugun jauzi hori emateko, ez? Nik azkenengo urteotan, gainera izan dut beste esperientzia bat hainbat administrazioetatik egokitu zait, eta egokitu zait gainera arduradun erdaldunekin desente egotea, adin batetik gorakoekin. Eta somatu duana da, arduradun erdaldun horiek gehiago sinisten zutela euskararen borroka administrazioan praktikamente irabazita geneukala, zenbait arduradun euskaldunek baino. Eta behin aipatu izan dut, impresioa dut, momentu batean gerta daitekela, edo ematen da orain ja salto definitibo bat esango dute, edo batzuk esango dute. Jontxo, baina hau ezaltzi joan serio. Eta oinarriak baditugu. Langile gora, administrazio barruan eta zenbait sektoretan badago hori. Eta orain ezpada salto hori ematen, percepzio soziala izan daiteke abezi joan serio. Eta nik uste egun hauetan, erakunde konkretu batzuetan, inpresio hori ere gertatu. Eta ikusi da, lan arderaz egiten da, eta ez daude mekanismoa, ez da euskeratzeko bizi xamar. Eta ni xamar aukera dauden lekuetan. Eta hori ja, 2020 hori grabea da, nola gaitza esateko. Eta uste, horrek ere erakutsi behar dugu, utxune horiek gainditu behar ditugula, eta hor, segurazki, baliabide gutxirekin asko egin daiteke. Gauza askotarako dirua behar da, baina beste askotarako dirua baino gehiago behar dira erabaki azkarrak. Hain justu ere erabiltzaile batek Twitterren bitartez hori esaten digu ez. Lorpenei dagokien balioa eman behartzaile, hala ere ematen zuen erdigunera urrats batzuk egiten ari ginela eta egunotan konturatu gara erraz galdu edo galda daitezken egindako urratsak eta periferian geratu ez. Honekin ere bat egiten du, egunotako gogoeta egiten du irakurle batek zure iruditzen. Berrian idazteoan itxialdi honetan garaixen ez, Mertxe Mujikak euskararen birusa zaurgarritasuna dala ez da, eta honek nahikotasun maila aipatu da, ez da. Ikusi beharko dugu testuinguru honetan ze urratsen mun daike, baina segurazki lan asko dauko aurrera pauso handixek eramatera heluen geikenak, ez da, antolatzen baitu. Antolagarritasuna da honek antolatzen dauen beste termino bat, ez da, eta nik heldu nahiko nuzkioke usteot, lana eremua badala antolatzeko moduko espazio bat, ez da, izan administrazioa, izan industria, izan komertzioak edozeinetan, ez da, antolatzeko aukera emituzku kolektibo jakin bada, sarrerak, bai? Irizpide ezberdinen arabera antolatzeko aukera emiten dau, eta hor funtzio propioen terminora joko berriro, ez da, zein funtzio epiko dago, ez da, euskera sortzera salto importante bat eiteko aukera daukogu, eta hor uste dut urratx importantiek emon beharko gehiukela, ez bakarrik ezagutza bermatzetik, ez da, euskeraz lan eitera eta euskeraz sortzera, ez da. Guk ja, gure azkenengo gogoeta estrategikotik hori, helburu moruen bai finkatuta dauko, ez da. Euskeraz lan egin, euskera sortu eta behar dien baliabideek jarri, ulermena bermatzeko eta zabalduko den kolektibora, komunikazio hori, txosten hori, dokumentu hori, behar den hori zabaltzeko. Nik zentzu horretan eta krisiali honetan ikusi ditugunei buruz, dana ez da ikusten, baina hemen ere perspektibak balio. Eta esan nahiko nuke, gainera gorritu nahiteke, baina eskutatu ezin dut egin, administrazioak momentu jakin batzuetan ez duela ongi jokatu. Ez du ongi jokatu. Gero aitzakiak eta arrazoiak aurkitu ditugu, baina momentu jakin batzuetan ez du ongi erantzun, publikoki gainera, batez ere komunikazioan. Ni uste dut, eta honek arlo askotarako balio du, eta hasieran esan dut, uste dut, erronka izugarri badala hizkuntza gaitasunarena. Hizkuntza ezagutu egin behar da,
Batzuk izango dugu hitz egiteko gaitasuna, beste batzuk ez dute lortuko gaitasun hori, baina behar dute ulertzeko gaitasuna. Baldintza horiek betetzen badira, komunikazio posibili izango da. Eta hau, gero egongo dira borondate politikoak, erabakiak eta bar. Baina hau, oinarri bada. Hau gabe, ez dago zer egiterik. Eta alde indarguneak mahai gainean jartzeagatik, krisialdi honetan izan ditugun milaka bilera horietatik, batzuk, uste baino gehiago, euskaraz izan dira. Ez dira publikoak. Nik parte hartu dut lehendakariarekin, 3 diputatu nagusiekin eta 3 hiriburuetako alkateekin, azken 15 egunetan, 2 bileratan, eta biak euskaraz izan dira. Hori ez da behin ere gertatu herri honetan. Hori ere gertatu da. Tresnak ere aipatu dugu, ez? Sekula ez gaitu ondo harrapatuko pandemia batek, baina euskarari behar bada historiako bere unerik garatuenean ere, harrapatu du euskara pandemia honek, neurri handi batean. Galdetzen digute, Barakaldotik, bertako udaleko euskara teknikaria Jon Alonsok, galdetzen du, zuen ustez, zerk lagundu dezake hobekien euskararen merkatu balioa edo areagotzen, prestigioa edo. Aipatu duzu Leire, prestigiatze horretan, relatoa, egokitze horretan, eremu sozioekonomikoaren gaineko relato propio bateratzean. Narratiba horretan kokatuko nuke apur batez, etorkizunera begire gure arlo sozioekonomikoko eragileek posizionatzeko daukien behar horretan kokatzen dugun, eta zela hori erakargarri egon dugun enpresentzako. Segurazki ja, Europa mailatik datozen lege aldaketak, irizpideak markatzen dauenak, horrek ja zabaltze eusku kontestu bat hori kokapen egoki batekin egiteko, ez da? Ez dakit adibide bat jartearren, zer gaitik edo zer dala eta eskatuko diogu matriza atzerritarra dauken, edo kapital atzerritarra dauken enpresa batei euskara plan bat martxan jartzeko, edo hizkuntzaren tratamentuei euskarari toki bat egiteko enpresa, ero hemen Euskal Herrian daukan planta horretan, ez da? Seguramente, Europa mailan, mundu mailan badago enpresa arluen, bai lehiakideek hala egiten dabiltzalako, bai gure bezeruek eskatze euskuelako beste gai batzuk gure enpresetako agendatan txertatzen, gure kudeaketan zuzenien txertatzen, ez da? Eta ez izateko bakarrik, paraleloki gestionatzen ditugun arlo batzu, arlo soziala gure kolektiboe gustora eukiteko, euskara planak izango ditugu, ero genero berdintasun planak jarriko ditugu, ez? Ez horrek gure kudeaketan, gure gobernantza ere duen nola txertatzen ditugu, ez? Hori izango da niretako ariketa. Eta segurazki gainera aurrera bera, guatzen ez, egokitzu zaidanean, eta arduradun erdaldunekin gogoratzen ez, askotan, ariketa oso interesantea egitea, nola esplikatzen diot nik hau arduradun erdaldun bati, gaina euskararekin kontaktu gehiagirik ez daukana. Eta hor, erantzukizunaren diskursoa nik uste balio duela, batetik, bestia da, hizkuntzen kudeaketa, zate, mundu eleanitz batian eta gizarte elebidun batean, zu nola kudeatu behar dituzu. Zein da zuk bezeroari eskaintzen diozun zerbitzua ere. Eta gogoan dut, egun hauetan oso nabarmena izan den banketxe baten kasua, oso itzulpen desastrosoa egin zuena, 3 egunez egon zan, itzulpen desastrosoa hor, gero kendu intzuten eta ez zuten euskarazkoa jarritan. Erreflexioa zen, nien naiz bezeroa, kasu hortan, baina ni bezero potentzial gisa erakunde horrek horrela tratatzen banau hizkuntza aldetik, ni ezin naiteke gehiegi fio, ea nola tratatuko non behar bada finanzieroki. Kalitate maila hori bali bat, orduan, joztu etor badaudela, zerbitzuarekin, kalitatearekin, eta gero, joztu bada ere, zuk zer langiro nahi duzu. Azkenean, baino produkzioari bertako langiroari dagozkion, hainbat faktore ere badaude, eta hor, hizkuntza sartzen da, eta gure balioekin bat egingo duen enpresa sare bat izatea. Baina egia da, hori egokitu emmardulatan, egia da, guain, kalekuz kaldintzan gabiltzan, loaita esateko, baina aholkularitzaetatik eta nik uste diskursoa oso ondo jorratu dela, eta plan estrategikoetan ere, plan estrategikoan ere nabari dela, hor lanketa bat egon dela, bai plantemenduari buruz, eta baita diskursoari buruz.
oso lotuta dagoenekin, lehen ere aipatu dizuet, galdera egin digula Kutxaeko Guniatik Itxasola Izolak, galdetzen zuen nola txertatu hori, eta bide beretik ere, Jesus Maria Surabarrenak, esaten digu, euskara sustatzea ez alitzateke bultzatu beharko enpresaren funtzio sozialetako bat bailitzan, horrek enpresatokian sustraitzea ekarriko lukelako, langileak enpresan gehiago engaiatzea eta barreta barre, ez da? Bat ator, esaten ari zenarekin. Enpresen gizarte erantzunkizuen kontzeptu oso zabalik dauku momentu honetan, ez da? Eta Fagorren be ariketa horretatik abiatu gare, ez? Fagor 20-30 izenburupean kokatu dugu, ez bakarrik euskararen bizi berritzea, baizik eta gure kooperatibak apur bat komunitateak dauken erronkekiko gure konpromisoa, ez da? Hori gure kudeaketan txertatzeko eta etorkizunera begire egoki posizionatzeko. Galdera gehiago bizkor jungo naiz, asko sartu dira eta denetarako astirik ez daukagu. Mertxe Mujikak, Kike eta Bingeni galdera egiten dizue, Euskaraldiaren bigarren edizio honek duen ekarpen onenetarikoa ariguneak dira. Denok argi dugu hasieran jarritako helburuak apaldu beharko ditugu egoerak ala behartuta. Hala ere, dena galdutzat ez emateko eta azken 2 hilabetetania desagertu den euskara berriro agendara ekartzeko apustu bat egin behar dugu eta apustu hori ezin dugu betikoen bizkarrean utzi. Galdera. Eredua izan behar diren zail honetan, nola aurre ikusten da administrazio nagusien implikazioa eta eragile sozialen aldetik betikoen gana ez joateko ze hausnarketa bultzatu behar dugu? Beste saio baterako gaia utzi dugu, baina. Bueno, nik uste dut Euskaraldiak eta lehendik ere horrela zion planteatuta, arigunetara jauzi emateak beste estadio batera eramaten gaitu. Nik uste dut orain, egoera berri honek aurrikusten dugu helburu genuen dimentsiora ezingo garela iritsi, baina esparru askotara iritsi ahal izango garela. Eta nik uste dut hurrengo Euskaraldiak oinarri oso sendoa jar dezakela, inzuzen ere, bai bestelako planak garatzeko eta bestelako hildo batzuke aurrera eramateko. Eta lehen esaten genuenaren aritik ere ez, Euskaraldia ezer izan bali bada, izan da edukizko, edukietan oinarritutako egitasmo bat, ariketa bat. Ez ari nintzen beti konpromiso ateratzen zaigu eta hitz hori baztertzeko, ez? Ez da atxikimenduzko ariketa bat, baizik eta edukizko eta ariketa praktiko bat. Eta aurreko ariketak ere, erakutsi zigun, hori norbanakoetatik aratere eraman genezakela eta eraman behar genuela. Eta nik uste, bide hori zabaldu beharko lukela bigarren Euskaraldi honek. Oraintxe, aipatzen ari gehinen, hildo honetatik dauzkagun aukera horiek martxan jartzeko. Eta nik, imaginatzen dudana da, bigarren Euskaraldi honetan izena emango duten eraguzietako erakunde enpresa, elkarte edo dendek, ate bat zabaltzen dutela, hortik aurrera, hizkuntza normalizazio prozesuan ere jarraitzeko. Eta hor, Euskalgintzak ere badu erantzukizun bat. Nola erantzun sortuko den egoera eta aukera berri honi, ez? Eta gut, topagunetik behintzat egiten ari garen irakurketa da, hor Euskaraldiak sortzen duen energia sozial handi hori egonkortzen saiatu behar dugula, ez dadin mugatu Euskaraldiaren antolaketara eta egun horietara, baizik eta hortik aurrera ere oinarri sozial bat izan dezagun, zabalduko zaizkigun aukera horiek jarraipena eman ahal izateko. Tokian tokiko erakundeekin, naiz bestelako erakundeekin batera. Horren markatu dezakela bide bat. Nik Euskaraldiari helduta, eta honek bai aldatzen da apur bat, arlo sozioekonomikora begira fokua jartzeko aukera, Euskaraldia, lehenengoko Euskaraldia, norbanakoaren autuaren aldeko ariketa bat zan, eta bigarren honetan erakundeak jarriko ditu autu horietan, Fagorren ja urte askoen aukeraren kontzeptua erabili dugu, aukera euskeraz lan egiteko, bai?
baina euskaraz lan egiteko aukera, norbanakoaren aututik aparte, erakundearen autu bat bebai eskatzen dago, ezta? Erakundeak berak autu bat egin behar dago, ze hizkuntzatan, ze komunikazio egingo dauen, ze funtzio propio aitortukutzen euskarari, ezta? Eta euskaraldiak horretan jarriko gau, eta fokuak ja jarriko dau erakunde begira, izan administrazio publiko, izan enpresa, izan komertzio, edo zein arlotako erakunde, ezta? Eta hor bai dator, ekarri beharko lauke, kontzientzia hartze bat erakundeak edo pertsona juridiko horrek be hizkuntzan aldeko ariketa bat egiteko beharretik, ezta? Nik uste dut Euskaltzaindiaren kontu honek, edo adibide honek, baduela lotura lehen enpresa munduarekin hitz egin dugunean eta beste arlo batzuekin jarrera eta diskurtsuen kontuarekin. Gure autonomia erkidegoan bereziki, hezkuntzaren arloan gertatu dena, etzan posible izango euskaraz bizi eztan eta euskara ezagutzen ez duen jende askoren konplizitaterik gabe. Eta nik uste dut, bai lan munduan edo bai euskaraldiarenean edo beste arlo askotan, euskaldunon edo euskaltzale eta euskal hiztun eta euskal gintzo eta sentitzen garenon helburu bat eta obligazio bat badala, beste horren larruan jartzea. Alegia, enpresa batean nahi badugu, euskararik ez dakien, eta inkluso euskararen kontuetan refraktarioa den enpresa erduradun batek. Honi buruz, minutu bat pentsatzea, uste dut guri ere badagokiola minutu batez, bere larruan jartzea, eta pentsatzea nola egin behar ditugun gauzak, persona horrekin konplizidade bat bilatzeko, eta persona horrekin harreman bat posible egiteko. Euskaraldiak izan zuen, balorerik handienetako bat izan zen, euskaraz bizi eztan eta euskaratik aparte bizidan gure gizartearen gehiengo horrek gauza positibo bat bezala ikusi zuela. Simpatikoa egin zitzaion, ez zijoan beraiekin, gurekin zijoan. Euskaraz hitz egiteko eta ulertzeko gaitasuna genuen herritarrokin. Baina lortu genuen gure mugez aruntzago bizi diren beste euskaldun horiek ere honen berri jakitea eta begionez ikustea. Uste dut, hau danon eginkizun badala, baina uste dut beharrezkoa dela, eta danok helburu bezala eduki behar dugun zerbait. Bai euskaraldirako, bai arimu sozioekonomikora euskara eramateko, edo bai, eta honek niri kezka ematen dit, datozen hilabete eta urteetan, hezkuntzaren munduan, euskararen gaitasunaren inguruko egoerari bultzada bat emateko. Zergatik kezka bereziki, ingen? Zergatik kezka bereziki, seguruna lehendik sumatzen genituen desoreka batzuk orain areagotu egin direla ikusiko dugulako. Jende gazte askok pasadutelako oraingoz bilebete ez dakitzen bat izango diren, etxean euskararik ez daukaten inguru batean, eta seguruna arlo askotan baita ere ikusi da mundu digital honetan euskarak izan ditzakela gabezia batzuk. Eta guk ez dakigu ze gertatu den etxe horietan. Susmoak eduki ditzakegu. Ez daukagu informaziorik. Edukiko dugu, jakingo da, eta uste dut prest egon behar dugula horri modu egokian erantzuna emateko. Interesgarria. Beste galdera bat egiten luzatu digu, oraingo honetan Aitor Etxebarriak, euskara teknikariak. 3 partaiteen rolak bitara ekarrita, herri erakundeak edo eragile sozialak. Zer eskatuko lioke bakoitzak besteari? Oda, zeuen artean ni banoa nahi baldin baduzue, zeuen artean moldatzeko esaten digute. Zer egin lezake bakoitzak konfiantza giroa hobetzeko eta aurrera egiteko? Hori, Aitor Etxeberriak, eskerrik asko Aitor, proposatzen digun jokotxoa, venga, dana zuena. Zer eskatu bata besteari? Hori guazinike? Bueno, ez dakit bururatu fazen. Badukan, bertsolaritzatek pixkat. Bai. Bueno, egitxe da Fagortaldien 20 urteko ibilbide bat oso barrura begira garatu dugula, ezta? Bueno, guk ulertu dugu Fagorren barruen egin beharreko ariketa badala, eta ezain beste gizartera ero beste eragile batzuekin eragile izateko borondatetik, ezta? Eta momentu honetan gure aldetik behintzat, prestasuna, ez? Beste eragile batzuekin elkarlanean jarduteko, nik horixe adieraziko nuke.
Eskatu, ba... Aprobetxatu orain. Etzera eskatzerari galdera bati erantzuten baizik, bitu. Hori modu dotorea zehatzeko. Bueno, nik uste dut danok egin beharko genuken ariketa badala bestearen tokian jartzea. Ulertzea bestea ze egoeratan dagoen, eta besteak ze egoeratan jokatu behar duen. Ez ezer erabilingo dutitza, ez ezer barkatzeko, baizik eta ulertu eta eragiteko, eta laguntzeko aldan neurrian. Ni horrekin ados, baina, jak eskatu diguten eskatzeko, eskatu. Nik uste eragile sozialei eta eremu sozioekonomikoko eragilei eskatzen ari gatzaizkiena da animatzeko eta implikatzeko prozesu honetan, orokorrean. Hori da, Euskara aldetik eta orokorrean esaten ari garena, hizkuntza normalizazio prozesuare bere egiteko eta ikusteko ze onurak ekarriko dizkien Euskara txertatzea bere ohiko funtzionamenduan eta Euskara erabiltzea. Hori da, nik uste orokorrean eskatzen ari garena. Eta administrazio publikoei oroar, nik uste bi eskaera nagusi zabaltzen direla oraingo krisi honetan, eta izango dut orokorrean. Bata da, hizkuntza normalizazio prozesuan hartu beharreko neurriei eusteko, mugak muga, baina hoiei eusteko eta erabilera politiketan implikatzeko, esate genuen erekin, Euskaraldian implikatu, baina ez atxikimendu ikuspegi batetik edo paradigma horretatik, baizik eta edukizko konpromiso batzuetatik. Eta bigarrena izango litzateke, elkarlan horretarako oinarrizko baliabide horiek mantentzea. Nik uste hori aurtengoa ondo bermatu dela, Euskalgintzaren sare hori ez galtzeko neurriak hartzea, eta aurrera begira, sare horren balioa, aitortza egina dago, baina aurrera egiteko baliabide horiek ere zaintzea, alden neurrian. Jasotako beste galdera bat, bingenentzat Ander Moronek egiten du. Euskara administrazioaren lan hizkuntza izan dadin, goi karguekin zorrotzago jokatu beharko litzateke? Eredu izateaz gain, ez aldute batzuetan langileen lan hizkuntza baldintzatzen? Dudarik gabe. Eta alderantziz ere bai. Alderantziz? Bai, seguruna lidergo politikoa daukaten persona guztiek ez dute berdin jokatzen, ez dira eredugarri, ez dute diskurso eredugarri bat, ez dute beraien inguruan eragiten, edo ez dugu gure inguruan eragiten, eta ez dugu egin beharko genuken guzia egiten. Baina eraberean esango nuke, askotan behar baino resistentzia gehiago dagoela, badagola erosotasun bat, eta honi buelta emateko egoera deserosoak beharko direla, eta eragin beharko direla, bestela ez gara erosotasun honetatik aterako, eta ez dugu egin behar duguna egingo denon artean. Azken galdera bat egin nahi dizuet, eta honekin itxi ingo genuke mainguruaren zati hau galdera batzuk hartu ditut, nola edo ala egokitu multzo berean edo zeudelako, eta zuei denbora desente eskaintzearen izketaldirako, edo zein kasutan, barkatu idazue, galderak hemen geldituko dira, gogo betetze inkestaren bitartez ere ekarpen edo iradokizun gehiago egiteko aukera ere izango duzue. Galdera bana gogoetatxoarekin. Gure Aiton Amonek ikastolak sortu zituzten, gure gurasoek administrazioa eta edabideak, gure belaunaldiak lanaren mundua konkistatuko du, hori galdera, eta gogo eta eskatzen dizuet indargunetatik egitea. Indargunetatik egitea, sumatu eta azaldu dituzuen. Sekulako ilusio hain dit, galdera entzutea, ez naizela sartzen ez Aiton Amonen eta ez gurasoen multuan. Orduan, sekulako ilusio hain dit. Bai, dudarik gabe. Nik uste, eta hor, sinesmen sakuna izan behar dugu. Posible dugun neurrian lortu behar dugu. Nik uste hori dela guk eskuartean daukagun erantzukizuna. Eta horretarako indargune handiak ditugu. Aipatu ditugu batzu. Nik uste, inoizko
ezagutza mailarik handiena daukagula gure gizartean. 35 urtetik berakoa elkarte autonomoan eta Nafarroko iparraldean behintzat, salbuespenak salbuespen, oinarrizko ezagutza badago eta garatzeko modua daukate. Euskararen aldeko giro sozial bat daukagu, naiz eta hori matizatu behar den asko. Eta baduzkagu posibilitateak administrazioan eta esparru sozioekonomikoko arlo askotan euskara erabiltzeko. Ez dut esango euskara bakarrik erabiltzeko, euskara nagusik erabiltzeko, baina behintzat euskara erabiltzeko. Nik uste 30 urteko perspektiba batean jarrita erantzuna da. Bai, jakinik, kontestu oso eleaniz batean murgildu beharko duela, hurrengo belaunaldiak, hizkuntza asko erabili beharko dituela bere lan munduan, bere lanean, baina aukerak izan behar dituela, bere ohiko esparruetan euskara izan dadin harreman hizkuntza nagusia. Bai, nik irakurketatxo bat gure errealitatetik, ez da? 2016an ingauen fagortaldien gogo eta hausnarketa prozesu nahiko sakona, eta ondoriotako bat, egindako ibilbidea balixuen jartetik aratago basan Jonek bere serien itzaldixen aipatzen daunez, eta kiken hitzetan jartzen dago gainera, inpas egoera baten zentzazio, ez da? Eta salto kualitatibo batzuk emuteko beharra. Momentu horretan, markatu dituen 4 lanildo estrategiko, ulermenaren unibertsalizazioa da, lehenengokue, bigarrena da arnazguneak ero gune hegemonikuen kudeaketa, eta hor, bai babesteko gune horiek, bingenek aipatu dau, ez? Ze mailatako bilerak euskeraz egiten ditugun, gure taldien gauza bera gertatzen da, ez da? Goi mailako bilerak, organuetakoak die, euskera funtzionetan dagoena gune hegemonikoak die, ez da? Horrek babesteko neurriak behar ditugu eta horrek traktore izateko neurrixeko bai, ez da? Funtzio propioena da 3. lan hildue, hau da, zer egingo dugu euskeraz gure taldien, eta hori definitzera jo dugu, eta 4. da legitimazio eta komunikazio ariketa bat. 4 lan hildo estrategiko horrek eta Fagor 2030 marko horretan kokatuta, gure iritzixe da, Jonek esaten dagoen Urbixako lainopetik aizkorrera abiatzeko prest gazela. Gutxila prest duko eta abiatzeko prest gazela. Ni sorteduna naiz, zorionekoa naiz, ikastolako kumea naiz eta etxean jaso nuen euskera, nire gurasoek transmititu zidaten euskera, eta gero nik izan dut aukera ikastolan, eta gero nire gaitasuna hobetzeko. Beraz, aiton horien gandik gertuago nago, orain euskara lan mundura eramango dutenen gandik baino. Dene dela, nik esango nuke lortu behar degula, nik ez dakit zen neurritan euskaldunduko dugun lan eta ekonomiaren eremua. Hori lortuko dugu lan munduaren eta ekonomiaren eremura iristen diren euskal hiztunak benetan hizkuntzaren jabe baldin badira, hizkuntza gaitasuna baldin badute, eta beren bizitzaren beste arlo batzuetan ere euskara erabiltzen badute. Uste dut, lan eta ekonomiaren eremuan euskara indartzeko beharrezkoa dela ahaldun dute iritsiko diren euskal hiztunak edukitzea. Ez dakit egongo diren gure geografia osoan, edo gehiago eta sarriago ikusiko ditugun eremu batzuetan eta gutxiago beste batzuetan. Baina lan mundua ez da mundu itxi bat eta beste bizitzaren arloekin konexiorik ez daukana. Hizkuntzak daukan funtzio nagusia komunikazioa da. Eta guk erosotasunez betetzen badegu gure buruan eta euskararekiko funtzio hori gaitasuna izango dugu arlo guztietara eramateko. Eta ez pagaude eroso gure hizkuntzaren erabilera horretan nekez eramango dugu hori, bai familiaren mundura, bai transmisioaren mundura, bai gure gizarte harremanen mundura edo bai lanaren mundura. Beraz, uste dut, bagoazela bide horretan, gero eta pertsona gehiago daudela gaitasuna dutenak, lortu behar degula euskal hiztunen hizkuntzarekiko erosotasun hori, eta uste dut hori eraman behar dugu larlo guztietara. Nik itxuko nauke bakarri puntutxoa esateko lanak ahalduntzen gaituela eta lanien euskerak
pertsona askontzako lan eremu badala euskeraz lan iteko gune bakarra, eta hortik ekartzen dauela bai kasu batzutan familiara, badala lan mundua etxoin barik bakarrik etorreko dien pertsona horrek berez ekartera euskera. Ez dut ezen nahi berez. Ez markatu apurua gehitzearen, guk badokuleko eta jonek aipatzea hauen, birlotu edo hitza erabiltzea hauen. Uste dut lan eremue gune garrantzitsua dela euskera hartzeko baita. Lainoa Urbiako zelai gune horretan, baina Aizkorri ere badakizue gaur 40 urte direla Martin Zabaletak berez zapaldu zuela. Kasualidadea. Metafora zalea da Jon, metafora asko utzi dizkigu izonetan, nero ni ere asko gustatzen zaizkit, eta galdetuzkero iritsiko ote garen, esan dezagun baietz, ez dedin izan 40 urtean, baina izan dedin erantzuna horren biribila lanaren munduak iskina asko ditu oraindik ere guri erakusteko, euskararekin batera bidea egiteko, horixe zan aurtengo udaltopen zoko nagusia, eta horixe izan da zailtasun, egitan hola egotea eskenuen espero, baina ez dakizue ze goxo eta ze atsegina izan den. Mila esker hiruroi, gaur tartetxo hau gurekin eskaintzeagatik. Aurrera egingo dugu eta ja leister bukatuko dugu, baina utzidazue beste tartetxo bat, lehioa pixka bat gehiago ere zabaltzen, ekimen batzuk jaso nahi izan ditugulako. Krisi egoeran euskara tresna hartuta gertatu diren beste gauza asko ere badaudelako. Kikek aipatu du euskal komunikabidek eta komunikabide lokalek izan duten emaitza ona. Krisi garai honetan erantzun egin diotelako. Gisa honetako ekimen batzuk behintzat hartu nahi izan ditugu eta jarraian eskainiko dizkitzuegu. Aritz Martinez Eluna Urzelaik, Arabako Alea komunikazio taldeko kudeatzaile eta zuzendaria kontatuko digu, komunikabideen inguruan ze esperientzia izan duten, Kemen Goitiandia Mailerretik COVID-19 elkartasun ekimena hitz egingo dugu, baita langileek izan duten implikazioaz, eta Peio Etxelekuk agurtaldeak Ipar eta Euskal Herrian garatzen duen enpresaren testigantza eskainiko digu, azalduko digulako garai honetan euskara nola txertatu duten eta nola bidea egiten lagundu dien. Askoz gehiago izan zitezken ekarpenak labur beharrez gaur alaxe egiten ari garelako, 3 horiek hartu ditugu eta jarraian ikusi ahal izango dituzue. Azkenean entzungo zenuten batean zein bestean, hedabideek orokorrean datu onak izan ditugula irakurle edo audientzia kopuruari dagokionez, eta emaitza horien zergatia zein izan daiteken identifikatzeko nik uste dut misterio handirik ere ez dagoela, orokorrean 3 baldintza nagusi identifikatuko dituzke, eta lehena gure lana egitera mugatu izan garela izango litzateke. Azkenean herritarrek informazioa behar zuten, informazio gosez bizi ziren, ziurgabetasuna zen nagusi, eta batetik zein bestetik jasotzen genuen informazio uholde erraldoi hori neurtu, antolatu, txukundu eta behar bezala eskaintzeko lana egiten saiatu izan gara. Azkenean albiste faltsua, zurrumurruak, iturri zalantzagarrietatik jasotako informazio asko egon dira, baina ez informazio onak. Eta gu horri erantzuna ematen saiatu gara, jakin min hori asetzen eta beharrezko informazioa eskaintzen. Eta gero, egunak aurrera pasa ahala, informazio iturri horien espektroa zabaltzen joan gara, eta arlo oso ezberdinetako edukiak jasotzeko aukera izan dugu. Azkenean, egoera honek jende guztiari eragin izan dio, eta orduan oso profil ezberdinetako jendea eta oso arlo ezberdinetako jendearen iritziak jaso ahal izan ditugu, eta nik uste dut jendeak benetan estimatu izan duela informazio aniztasun hori. Egia da, nahiko baldintza prekariotan lan egin behar izan dugula azkenengo asteotan, eta kazetariok sormenez jokatzera behartuta egon direla neurri handi batean, norberak etxean eskura dituen baliabidekin lan egin behar izan duela, baina horrek bestalde eragin izan du beste ohiko egoera batzuetan hedabide handi eta txikien artean dagoen desoreka hori ere puskatzea.
Azkenean, kazetariaren esku geratu da informazio iturri berriak bilatzea, informazio horiek lantzea eta publikatzea. Nik uste dut, jasotako edukiak interesgarriak izan direla nabarmen geratu dela, eta hori izan ditugunan bisita kopuruak eta audientzien datuek erakusten dute. Azkenean, Alearen kasuan esaterako, gure audientzia hirukoiztea lortu dugu 2019ko datuekin alderatuta, eta horrek erakusten du, eskaini dugun informazioa benetan interesekoa izan dela, eta neurri batean agenda komunikatiboa markatzea ere lortu dugula, ezta? Espero ezagun aurrera begira ere egoera horrek berdinetan jarraitu ahal izatea, eta gure txikitasunetik, baina konplexuak kenduta, eta egiten dugun lana balioan jartzeko balio beharko liguke esperientzia honek. Azkenean lan gehiago egin behar izan dugu, ohikoa baino esfortzu handiagoa, emaitza hobeak jasota, baina benetan emaitza ekonomikoa oso bestelakoa izan da. Goiz da aurreikusteko emaitzak nolakoak izango diren, baino lehenengo estimazioetan eta ez Alearen kasuan bakarrik, baizik eta beste tokiko hedabide askorekin partekatutako informazioaren arabera, galerak fakturazioan 65% ingurukoak edo izatera iritsi daitezke. Azkenean, publizitate diru sarrera guztiak eten egin dira, iragarle txikien jarduna geldiarazteak suposatu du publizitate guzti hori ere bertan bera geratu izana, eta bestalde, ohiko jardunarekin lotuta dauden bestelako zerbitzuak ere bertan bera geratu dira. Badirudi laster izango dugula aukera normaltasunera itzultzeko, eta adituek esaten dutenagatik ezohiko normaltasuna izango da gainera datorkiguna. Uste dut inoiz baino beharrezkoagoa izango dela lankidetza bide berriak bilatzea, eta eragile ezberdinen arteko sinergiak eta baliabideak hobeto aprobetxatzea. Orduan alde horretatik, badakizue edabideok eta tokiko edabideok bide lagun izango gaituzuela herritarrenganako zubi lan hori egiteko. Maier, Gerniketik oso gertu, haian izen kokatuten kooperatiba bat da, eta bere jarduera batez plastikuinitatuzko pieza edertuen garapen eta ekoizpenean oinarrituten dugu automozio sektorerako bereziki. 1973 urtean sortu Busturialdean, inguru-giro Euskaldunien. Naiz da ordutik ona bere estrukturan eraldaketa handi eduki, ekoizpen planta ezberdinek benzio zabal, bere izaeran euskarak garrantzi handi edukita jarraitu. Geure egunerokotasunien, barne zein kanpo komunikazioetan, idatzizko edo berbasko hartu emanetan, euskara naturaltasunez eta normaltasunez erabiltzen saiatuten gara. Eta handi baten, kooperatibak berak ninten duzen baliabideape lagungarri dekoz. Beste hizkuntza batutatik aparte euskara klaseak emonda, barbalagun saioak antolatute, edo euskara batzordeak egiten duen zainketa lanari esker, praktika normal edo naturala sustatuta lortuten. Euskararen erabilpen naturala lagungarri eduki dugu, etxealdi honetan, COVID-19 aurkako garatu dugu elkartasun ekimenien. Krisi honen hastapenetan Osakidetzatik ibili ziren gugaz kontaktuen, ia zerbitzu medikuetako profesionalentzako babesak ekoizteko orduen kapasitate edukingo genuen jakiteko. Iraganan be eukin izen dugu hartu emona Osakidetzagaz, Gurutzetako pediatria onkologikoko ardunekaz beste elkartasun proiektu batzun konturi. Eta komunikazio kanal hau probestute, eskakizun hau luzetu josko. Jarri zen ezbardin artean ikusi gendun proiektuetako bat
era oso zuzen eta harin baten lerrokatute zala gure balibide industrialekin. Eta behin proiektu faktiblea zala ikusi genduneen, aburu belarri ginen garapenien. Lantalde multidisziplinar bat sortu gendun, diseinu, ekoizpen, materigintza, erosketak, sail ezberdinetako partaideakaz, eta aste baten buruen lortu gendun lehenengo laginek ekoizi eta osakidetzari heldu araztea. Ganera kontutan eukin behar dugu, proiektu hau ez dugule guk bakarrik garatu, elkarlanean beste eragile eta enpresa batzukaz garatu dugun proiektu bat dela. Ekimena bere sabian COVID-19 Euskadi Maker komunitateak ipini zeuen, eta heziketa profesionala eta teknikan koordinazioan bitartez diseinu bat heldu arazi jozkuen. Diseinu hau guk alzan einien hobetu gendun eta injekzioko prozesu industrialerako egokitu gendun, eta 100 lagin egunetik izetetik, 4.600 lagin egunera izetera pasutea lortu gendun. Pantailen ekoizpenean, Walter Pakeko enpresak ekoizten deuz, eta garraioan kudeak eta Carmelo garraioak ipinten deu. Guzti hau, alkartasun printzipio bateri jarraituz, ekarlanien, bolondrez eta musutrok. Bai garapenean parte hartu dugun guztiok, eta bai ekoizpenean, zuzenean parte hartu diren bolondrez guztiek. Gu ekoizleak izen da, ekoizpenagaz aurrera joan garen enean, laginok zuzenean joan gara osakidetzari heldu arazten, boroan kokatute egondan biltegi handi batera, eta distribuzioen kudeak eta guren eskuetan itxite. Behin osakidetzan bete beharra kasetuten joan garela ikusi dugunean, konturatu gara, ingurune hurbil eta ez hain hurbilean behar izen handi egoala ez da. Eta momentu horretan erabaki genduen komunitate ezbardinekaz eta aldundiakaz kontaktuen imintea, bete behar honeri kudeak eta koordinatu bat emon alizeteko. Azken finean, Euskadiko mankomunitate askori heldu arazi dutxegu, Ziru aldundiari heldu arazi dutxegu, Nafarroara heldu arazi dugu, Mailderrieko ospitale pare batera bebai, Bigoko ospitalera, Galiziko mankomunitate pare batera bebai, eta guztire 80.000 bat ekoizi eta banatutea lortu dugu. Eta kooperatiba moduen ekimen honetan parte hartu alizeteak suposatuten deu, gure izaeran deuzen balore kooperatiboak berresteko aukera oso politez da. Alkartasun ekimen ezbardinek sustatu, eragile ezbardinekaz alkarlanien parte hartu, eragile ezbardinekaz saretu proiektu ezbardin gehiago aurrera atera alizeteko, ikusten dugu gure eredu kooperatibo honeri langile moduen zentsu emoteko era zuzen bat dela. Natura eta ingurumena, kohesio soziala, hezkuntza eta kultura oinarrietan lerrokatuten dien ekimenak aurrera atarateak, handi baten bai suposatuten de euskerari bultzada handi bat behemon aldotxegul, proiektu ezbardinetan parte hartuten. Eta ez bakarrik euskera bultzatuteko proiektuetan, baizik eta euskera erabili erraminta moduen, oinarri honetan oinarritute dauzen beste proiektu asko aurrera ataralizeteko orduan. Eta azken finean ikusten dugune da, gaur egungo gizartean kontrajarriek emoten diren ikuspegi ezbardin bi, enpresa mundue edo ekonomie eta gizarte kohesioa edo alkartasune hein handi baten bateratu aldiela ez da. Gure taldearen berezitasuna da, mugaz bi aldetan dauzkagu zinez gure bi hankak osoki finkatuta. 250 bat langile, 80 bat hegoaldean eta gaineratikoa iparraldea eta Frantzian. Euskerak garrantzi handia zuen betidanik zeren iparralde barnekaldeko lantegi bat gera eta gure lantegian jadanik gure lankidegoaren 80arekin euskaraz ere gera egunero. Hartzaiekin daukaguna harremana ere
kasik dena euskeraz egiten da, betidanik. Hegoaldean sartu girelarik, duela 5 urte eta erdi, Ezeiza gure taldeko lantegi bat bilakatu delarik, euskarak beste garantzi bat hartu du. Iparraldeko lantegi bat etortzearekin eta arek hartzeaz jabegotza euskaraz hitz egiteak beste harreman bat sortu du. Ez gara ikusiak izan Frantziatik etortzen zen lantegi bat bezala, herri bateko lantegi bat bezala, balore berdinak zituenak eta proiektu oso sakon bat zaukana Euskal Herriari oso kilotua zena. Ni segur naiz gure abentura etzela berdin pasatuko, ez ban nuen eta ez bagen nuen guk euskara gure hizkuntza bezala izan hastapenetik. Harremana pertsonen artean bereziki oso naturalagoa, oso erretxagoa, elkar ulermen errestuago bat bezala senditu dut hastapenetik. Ezeiza etxean sartu nizelarik lehen diskurtsua egin dutelarik, noski euskeraz egin dut, eta hortik aratago egia da, saiatzen garela, ahal bezan bat, gure eguneroko lan tresna bat bezala erabiltzea euskara. Naiz eta ez diren beti errestasunak. Garai hauek lekzione hainitz ekartzen dizkigute. Lehenik behar dugula arintasuna eta adaptatzeko gaitasuna izan behar dela gure kalitate handienetariko bat. Baina ere esan ezake hurbiltasuna eta elkartasuna. Baina ororen gainetik gauza batetaz obsesionatua izan gaude gaztandegian bereziki, zen gure artzainekin daukagun lotura, dire erabaki guztietan, gure barne antolakuntzan ziren arazoak izan arren, gure lehentasuna zen, esne hori behar dugu egunero bildu eta esne hori beharko dugu egunero transformatu, zeren artzaiak egunero ari dira lanean guretzat, eta epe luzerako gure gaitasun horrek, gure harremana indartuko du eta elgarren arteko konfiantza hobetuko du. Gaur daukagun, salmentetan dauzkagun ondorioetan, ja nabari daukagu urte bukaeran, sobera ukango ditugula, gehiago ukango ditugula 300.000 litro esne. Baina ere, Eusko Jaurlaritzak galdegin digu, zeren hemen hegoaldean arazoak oino azkarragoak ziren, ziren 500.000 litro merkatuan zaudenak hartzaile gabe, eta Eusko Jaurlaritzak proposatu digu mailegu bat egitea, guk esne hori hartzeko, gaznatzeko eta epe motzera Jaurlaritzaren laguntzarekin bidez esne hori merkatuan pusatuko ginuela, bereziki banatzaileekin harreman bereziak sakonduz. Azken finean, horrek ukango dituela ondorio baikorrak arlo ezberdinetan. Gure harremana hartzaileekin, kontsumidoreekin erakutsiz gaudela lekuko lantegi bat bere ardura osoki betetzen duena, eta gainera berriz sustatuz ere ohidurazko gazta xahar batzu horrela berriz aktualitatean ezartzen baititugu. Ni ohartzen naiz euskara indar bat dela, indar bat da barruko eta kolaborazio kalitateari buruz gauzak erresten baititu, bereziki hegoaldea eta iparraldeari lotua delarik. Baikor da ere euskara benetako lan tresna bat delarik kanpotik ikusten gaituzten bezeroek oino euskaldunago senditzen bai gaituzte eta oino zilegiago bereziki gu bezalako lantegi, gastronomia lantegi batentzat zilegitasun asko ekartzen digu. Baina ikusten dut ere desafio bat bezala, eguneroko desafio bat. Oso erreski legatzen gera edo gaztelaniara edo frantsesera, pertsonak frentean ez daukarik euskararen menperapen, behar den menperapena edo ez durarik menperatzen. Eta alta, ohartzen gira, euskaldunon artean daukagurarik lan egiteko parada eta euskaraz ari gerarik, gauzak erretxago direla azken finean. Eta hori, lantegi munduak nola lagundua izaiten alden, nola bere baitatik denbora gehiago, diru gehiago, indar gehiago ematen alduen bere lankidego barnegoaren euskararen eina hobetzea, hori izango da guretzat adibidez, hurrengo urteetako erronka nagusi bat. Denetarik ikastea omen da erresilentziaren ezaugarrietako bat, eta esan ere egiten da, ez da? Gainditu eta handik ikasi arte ez dela guztiz pasatzen krisi bat. Krisi honek oraindik beste ikaspide asko utziko dizkigu, baina hauek euskarari dagokionez aintzat hartzekoak iruditu zaizkigu.
Bukatzekotan gaude, badakizue, ohitura batzuei behin saiatu gara heltzen. Eta beti, udaltop amaitzen dugu kultur jarduera batekin. Eta gaur ere, alaxe izango da, Bea Egizabalen eskutik. Narratzailea eta pailazoa da, eta 2005 urteaz geroztik, holtza gainean dabil, klaun, kontalari, besteak beste, kontuk kantoi da bere taldearen proiektua eta ezagutzen duzuenak badakizue beriziki maite duela estereotipoak apurtzea. 2006ko otsailean Erradikala gara ikuskizuna estreinatu zuen, Ane Labaka bertsolaria eta elkarrekin, bertsoa eta bakarrizketak uztartuz. Esandakoa, han estereotipoi egurra ematen zien, eta gaurkoan zer ikusiko dugun nik ezakit, baina ez da oso urrutitik ibiliko. Iritsi da, oso ondo. Lanera. Bueno, pelainoak entzea, Ez que bestela ezin da etorri. Lanea basatoz bai, baina ez basatoz lanera ez. Jazta, ni lanean mendian. Esan diet, menditu naute eta esan diet. Zein ni lanera noa. Bueno, lanera zoa segi aurrera. Eta horregatik nabe hemen, Claro, es que... Oain iten ditut online dauen gozo guztietan baizera ematen dut, eta gaur zetokatzen esan, udaltop. Eta udaltop ere bat izena, nahiz itzaldia entzuten ez, Jon Sarasua itzaldia. Eta horrek emaitik ideia, esan du, Aitzkorri, gailurra, arnuntzgoaz, hoi da, eta bidean, arnuntza zutik hasia eta Urbiako lainopean gelditu behar. Eta esan dut, noani Urbiako lainopara, hortxe gaude, hortxe gaude. Eta horregatik, hementxe, Urbiako lainopetik. Bueno, nik galdera bat egin nahi nion, Jon Sarasuari, zen itzaldia entzuten, ondorengoak ez ditut entzun, zen bidian, kobertura jumintzen. Badirudi dena arantzozuko torriak hartzen duela lagunin guztik, eta, orduan, hoixe bakarrik ikusiet, eta galdera bat, takar, Jonetan. Galdera egin horretik, puntu batzuk. Ez, puntu badik bauta. Nola dira, puntu badera. Puntu batzuk. Orduan, lehenengoa, kokapena, ez? Aipatu du, metafora, ez, Aitzkorria da. Nik bada espada metafora esplikatu guzuet, ez, eldenak ez daukagu, abstrakziorako, ez da, gaitasun berdina. Orduan, Aitzkorri, gailurra, eta euskararen normalizazioa. Orduan, gu, anuntzgoaz, hasi ginen, ja, 60 urte horretik, modernoan, eta bidea arantzazutik, Urbiako lainopera iritsi gara, lainope hau kontutan hartu, eta hortxe gaude. Orduan, guainak zer egin behar dugu gailurrera iristea. Euskararen normalizazioa dut iristeko. Baina ez, oin bilertu da, ez da baina oso. Lainopean gaude, horrek ere, ez du lainopean gaude, desafio pila dagoelako. Lainotuta dagoenez, orain zailatza egiten zaigu, gailurrerako bidea aurkitzea. Nora ezadosi bat daukagu, Arlo guztietan, guztietan. Claro, zein dira arloak? Hor ere beste metafora bat jarri du oso polita, zuaita. Zuaita da, enbor bat da, euskera egongo zen, eta gero, zer gertatzen da, zuaita horretik, adar desberdinak agertzen dira. Hezkuntza, komunikazioa, administrazioa, lan eremua, aizialdia, adarrak. Italiotan zer hartuko diogu lan eremuari batez ere. Baina beste adar guztiak ere, hortxe dabiltza. Orduan, aro kritikoan gaude, hori bai. Baina lan eremuan zentratuko gara, lan eremua. Oso esplikatu, zer gertatzen da lan eremuan? Gatoz, eskuntza ez, pertsona bezala ez, hor ere kuadro sopo ali bat ez, umeak, aurrak, gazteak, sartzen ditugu eskolan, lehen, guain, beste gauza. Baina dira, eskuntzan, de ereduan murgilduta daude, horri izugarrizko presioa, euskera hasi behar da, euskera ikasi behar da, euskera, beharrezkoa da, bera ikusten dute gero bere inguruan, eta iristen dira bukatzen dute ja eskuntza aroa, sartzen dira lan eremuan eta hor ez da indarrezkoa, hor zer gertatzen da, eten bat. Oso esplikatu du etena, horri aurre egin behar dugu, eten hori apurtzeko, orduan, zer egin behar da, zuek lanera teatzen zatenean ere, egiteko uinaldi bat proposatzen da. Uina tsunami aldi luzea. Eta honek, tsunamia, ezken jazta, esaten du, eta bera, tsunami honek zer egingo ditu, Urbiako lainopetik,
zuzenean, erakutsi zindan bide egokia Aitorriren gailurra hartzeko. Oso ondo, metaforo dira, hain argia. Baina, klaro, tsunami hau lan ere moan, nola? Bueno, denak elkarlanean, denak elkarlanean. Eta horretarako, estrategikoki, hori, lan ere hori, lehentasunen behar noski, a ber, beste gara batean, adibide batzuk jarri dira hor. Adibidez, momentu batean, Guggenheim, estrategikoki, lehentasuna zuen Guggenheim proiektua, edo abiadura handiko trena. Estrategikoki, lehentasuna zuen du, eta izango du, orduan. Adibideak ez jarri, adibidei arreta, ez da beharrezkoa. Da kontzeptuan. Bakizue, gaudela pixkat, akademian, eta horrela kontzeptua. Ez da, hor, justo, ze adibide erabiliditu, berdin dio, kontzeptua. Estrategikoki lehentasuna, zer lan eremua euskalduntza. Oso ondo. Hortarako zer egin behar dugu. Lau pausu, oso, esan du dela, zer egin behar da? Akordio politikoa. Ados, oso ondo. Hau, oraintxe bertan, errexali du. Tontakeria batzuk, igual, azpindu beharko dira, ez dakizuan, kamika batzuk ez ditu esango ez daudela, baina, jone ikusten badu, akordio politikoa lortu daiteke. Gero, zebera da, baliabide ekonomikoak. Ados, noski baliet, hori ere, oraintxe bertan, erraza dirudi. Eta, bestela, egin dezakeguna da, zozketa batean parte hartu, eta, ala, sorteak laguntza itzala. Gero, pandemia. Arazo bat ikusten dizio, ez, pandemia baliatuz, horrek ere aukera ematen dizio. Aitortu behar dut, ez dutela oso ondo ulertu. Ez oso ondo ulertu, zer, nire mugak badazkat, zuek ulertuko zen duten, baina ez da, ja pandemiarena zuek aztertu. Ez dut argi biatu inen, baina, hoxe, zer ez gaude 10 aldi bat galtzeko. Argi eta garbi, oso ondo. Horren, aukera berriak ditugu, zer, euskaratik bizi den sektore bat daukagu. Ondo bizi dela gainera, Batzu beste batzu baino esan dira. Hor dago sektore bat. Eta, orduan, mugimendu baten zordun eta egile gara. Orduan, guain zer? Zuguntaz bizitzea, guain, apetxu bat esatean. Zerbait eman behar diogu mugimenduari, ez? Teknikariak, zen bat egozaten, hau ikusten baina teknikariak, eskarmentu panoramikoa dakazu, Zer esan nahi du horrek, Ze polita. Eskarmentu panoramikoa. Horrek esan nahi du, dezuela, indartzen dutena, zoin zegotzkizuena, eta ez zegotzkizuena ere egin dezutela. Gautzeatela, hainbeste lekutan, hainbeste gauza egiten, inoiz pentsatu gotzen dituzten gauzak egiten, honekin bildu, bestekin bildu, hain. Horrek zeman dizue, eskarmentu panoramikoa. Ze polita, Ze polita. Orduan, zeintzuk izango dira, ze sektore izango da oso garrantzitsua, uina aldi, ez euskararen etorkizunan, sektore garrantzitsuenetako bat, teknikariak izango dira. Toma, Ze ardura, ze polita, guzti honi, boloitzeko edo, zer behar dugu, kontakizuna. Kontakizun, aski sendoa, aski malgua sortu behar dugu. Kombinatu behar da, horrek bilatu behar da, zertan, borondatezkotasun eta arautzearen artean. Zer gehiago, progresibotasunaren eta eraginkortasunaren artean. Hau da, kombinatu, malgutasuna eta asertibitatea, aztu gabe, asertibitatea, oso importantea, asertibitatea. Hain da erresa asertiboa izatea, hain da erresa asertiboa izatea, goixo, baina trinko, nik zure hizkuntza ikasi dut, ezta? Komunikatzen gara, nik zuria ikasi duelako. Haizu, babada garaia, zu neria ikasteko. Guain, zuri tokatzen zaizu, hau esan daiteke horrela edo, nik zure hizkuntza hain gustora ikasi dut, benetan, eta nagoain pozik zurekin komunikatu ahal izateaz, zure hizkuntzan, nire naiz pentsatzen, edo jone ilusioa egingo ninake zure neria ere ikastea. Hau da pixka, zuk esan dezakizu, hau ez aserre, esan dezakizu, asertiboki, trinko, baina goxo. Hau entrenatu. Entrenatu dezakizu etxian, zuen ingurukoekin, zuen alabaekin, asertibitatea.
ikusiko zen, behin hasita, supererresa. Eta ja onda, ez astu. Euskarak lur hau bakarrik dauka funtzio nagusi batzuk garatzeko. Bai, animo, inoiz ez ditugu izan, orain dauzkagun baldintzak uinaldi hau aurrera eramateko. Orain daude baldintzak, potentzial handia dugu. Nionek zazumbido eman dite. Subidon, ya egiten badugu uinaldia, eta horrekin batera, hori, laneren mandaude beste arazotxo batzun konpontzen baditugu, akordio politikoarekin eta guzti horrekin, ez dakit prekarietatea, esplotazioa, konziliazioa, soldata arrakala, ja, subidon. Bueno, baina markatu, ja. Es que cambio el oxígeno, este oxígeno da, ya está, mira, la ñoia kentzen bezala. Orain galdera, bai. Arretaz, egon nahi zentzuten itzaldia, eta galdera bat Jon Sarazuaren. Atzekaldean zenuen liburutegi horretan zeuden liburu guztiak irakurri dituzu? Bueno, orain zai gelditzen naiz, erantzunaren zai. Bueno, eskerrik asko, hemen gelditzen naiz, Biako gaiopea, gaioa. Mira, hezkuntza, telebista, administrazioa. Argiago denek zen, ezta? Argiago. Lan erengoa, tsunamia! Lan erengoa, tsunamia! Ontxe! Potentzia daukagu, ez azu baldintza berena, oraintxe daude hemen! Honetan, orain! Beno, segi lanean! Planeta bizi euskaraz eta hortaragoa. Bada garaia noiz baitezagun guda hori gabe doiraba. Segurenik, orain doinu hori buruan duzuela, egun osoa pasako duzue. Ez da, doinu txarra, inola ez ere. Eskerrak emanez hasi gara eta eskerrak emanez bukatuko dugu, bukatzeko ordua ere iritsi zaigulako. Euskal Hirigune Elkargoaren, Eusko Jaurlaritzaren, Nafarroako Gobernuaren eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Diputazioaren izenean eskerrak eman dizkitzuet hemen gurekin izan zaretelako. Baita ere, Lasarte Oriako Udalaren izenean bereiziki faltan bota dugu, oraingo honetan bertako goxotasuna. Edozein kasutan, esango nuke goxo-goxo ibiltzeko modua ere egin dugula erabat berezia izan den udaltop honetan. Leiho zabal bat ireki zaio lan munduari gaur osatutako egitarauarekin eta aurrera begira zuekin batera osatzen jarraituko dugunarekin, ze gogobetetze inkesta iritsiko zaizue eta bertan zuen ekarpenak ere egin ahal izango dituzue eta jakin webgunean bertan gaur hemen gertatu dena jasotzeko modua izango duzuela. Ongi bidean, datorren urtean Lasarten izango gara eta bertatik egunon eta eguerdion esango dizuegu, 2 eguneko saio lasaia izango dugu, edozein kasutan gaurkoa posible egin duten lagun eta lankide guztiei, zuek ez dituzu ikusten, hor kameraren bestaldean daude, batzuk hemen ikusi dituzue, distantzia oso ondo mantendu dugu, eta zuek bertan izan zarete, goiz osoan. Ez zaituztegu ikusi baino sentitu bai, eta horregatik ere eskerrak eman dizkitzuet, udaltop posible egin duten lagun eta lankide guztien izenean. Ondo izan eta mila esker gurean bat egin duzuelako gaur. Itxaroten baldin baduzue, esango dizuet azken oharra ere badela. Bueno, zuzenaren gaitzak badakizu zein diren, ezta? Olakoa gertatzen direla, aipatu dudala zerrendan bizkor parte hartu eta batzordean lan egin duten erakunde guztiak eta ahaztu ere egin ditutu EMA eta Eudel. Horiek ere bertan izan dira lanean, bertan laguntzaile eta kolaboratzaile, eta ikusi ez baditugu ere hemen inguruan estenarioak leku txikia zeukalako oraingo honetan guztien izenean ere harrera egin eta guztien izenean agur esaten dizuet. Esandakoa, ongi bidean, datorren urtean zuzenean, elkarri begira
pantailari gabe eta tartean ere elkar besarkatuz ospatu bali izango dugu bitartean, esandakoa mila esker, gurekin bat egin duzuelako gaur, atea ez, leioa, baino haze leio goxoa eskaini diguzuena. Mila esker izan ongi.